Arratsaldeon eta ongi etorri guztioi, pantailaren bestaldean zaudetenoi, gaurko bazkalosteko saio honetara. Jakin badakigu mamitsuak izan direla oso, azken bi egun hauetako eztabaidak, gogoetak plazaratu zaizkigu, zer pentsatua eman diguten hainbat eta hainbat ideia jaso ditugu, eta bueno, bazkaloste honetako lau orduak ere seguru ez dutela gutxiagorako emango. Izan ere hori xe da, ez? Merezi duen herria, Euskal Herria 2030 jardunaldi honen xede nagusia. Datorkigun hamarkada honetan, arloan hitzetan, zer nolako estrategiak garatu nahi ditugun ezbaian jartzea, eztabaida kolektibo bat sustatzea, eta guzti hau bete-betean murgilduta gauden kongresuaren aterpean. Eta nola ez, eztabaida honetan ezin zitzaigun hezkuntzaren gaia edo arloa falta. Izan ere, Nelson Mandelak zioen bezala, hezkuntza baita mundua eraldatzeko armarik boteretsuena. Eta hori xe da injustu, seigarren panel honetan landuko duguna, datozen bi orduetan. Hezkuntza, unibertsitatea eta zientzia ezagutzaren euskal gizartean, izenburupean. Jakin badakigu, azken hilabeteotan hezkuntza gaiak pilpilean daudela, gure gizartean, jendartean, agenda politiko eta sozialean lehen lerroan ditugula esan dezakegu, eta injustu pandemia honek seguruenik areagotu dituela, biztarazi dituela, ez, jadanik ezaguna genituen arrakalak eta hainbat eta hainbat erronka. Eta horregatik, ekingo diogu zientzia eta ikerkuntzen arloa lantzeari, baita ere, zer nolako unibertsitate eredua irudikatzen dugun aipatzeari, eta nola ez, unibertsitatea zarago, hezkuntza ez unibertsitarioa deitzen diogun esparru zabalean ere ditugun erronka anitzei, ez da. Eta horretarako ditut gaur hemen nire alboan hiru hizlari, alde batetik hemen alboan daukat Ikoitz Arrese Otegi, eta pantailaren bestaldean beste bi kide, alde batetik Iñaki Goiri Zelaia Ordorika eta Izortze Xantin Gomez. Bakoitzak dakizuen bezala 20 minutu izango dituzue zuen ponentziak eta ideiak azaltzeko, eta ondoren tartea irekiko dugu etxean, pantailaren bestaldean zaudeten guzti horiek gurekin dituzuen kezka, galderak partekatzeko, eta nola ez, egin nahiko zen dituzketen gogoetak eta iruzkinak ere helarazteko, zuei ere ahotsa ematea delako gaurko saio honen helburuetako bat. Eta askoz gehiago luzatu gabe, lehenengo hizlariari emango diotitza, aldamenean dut Ikoitz Arrese Otegi, bera hezkidetzan aditua eta sexu hezitzailea dugu. 2017-az geroztik barkatu EH Bilduren hezkuntza idazkari eta gaur egun Gasteizko Legebiltzarkide. Ikoitzek EH Bilduren hezkuntza eskaintza berrituaz jardungo du. Esan dezakegu egun euskal hezkuntza geldialdi historiko batean aurkitzen dela, agorpen zantzu sakonak ditugula momentu honetan, eta seguruenik lehen aurreratu bezala pandemiak ere areagotu dituela edo bisibilizatu dituela arrakala horiek. Eta beraz, Ikoitzek aurkeztuko digu hezkuntza sistema publiko burujabe baten bidean, egun hezkuntza sisteman ditugun behar nagusiak eta datozen urteetako erronkak. Besterik gabe, mila esker Ikoitz eta zurea da hitza. Bai, bueno, arratsalde on guztioi eta eskerrik asko Itziar aurkezpenagatik.
Ni zaiatuko naiz, abiarazi nahi dugun gogoeta baten orubea azaltzen. Egia da, pilpilean dagola hezkuntzako gaia, agenda politikoa markatzen duen arlo estrategikoetako bada, eta horri tiraka iruditzen zaigu azken urte hauetan EH Bilduk nolabait izan ez duen eskaintza integral eta osatua osatzeko tenorean gaudela gaur egun. Iruditzen zaigu ezker independentismoak definitu beharra duela hain gai potolo eta korapilatsua den hezkuntzaren gaineko bere proiektua ahalik eta sakontasun handienarekin. 10 urte dira Euskal Herria Bildu sortu genuela, askoren artean sortu genuela, eta denbora guzti honetan instituzioetan, kaleetan eta hezkuntza komunitatearekin batera elkarlanean hezkuntza politikak egin baditugu ere, esan dezakegu propio gurea EH Bildurena den hezkuntza eskaintza integral oso bat ez dugula izan. Eta hori da gaurkoan plazaratu nahi dizuedana, eta hemendik aurrerantzean ere bilkide guztiekin batera hezkuntza komunitatearekin elkarlanean osatu eta aberastu nahi duguna. Lehenik eta behin, aipatu nahi dugu zein den hezkuntzan egun daukagun egoera. Iruditzen zaigulako, gero eta gehiago direla, ahots ezberdinak, eragile ezberdinak eta indikadore ezberdinak adierazten digutenak, egun ditugun hezkuntza sistemak, egun dugun hezkuntza eredu hau, erabat agortua dagola. Gainera, agorpen horrek, zantzu estrukturalak ditu alegia. Ez da une bateko neurriekin konpontzen den zerbait, ez da faiatzen duen gauza bat, ez da faiatzen duen atal bat, baizik eta sistema bera da kinka larrian dagoena eta agorpen zantzu estrukturalak dituena. Aipatu behar dugu ere zebe begiradatik egiten dugun, eta Euskal Herria Bildun egiten dugun diagnostikoak duen begirada, Euskal Herritik Euskal Herrirako egiten dugun begirada da, eta beraz ezin dugu ahaztu bi estaturen menpeko hiru hezkuntza sistema ditugula. Eta beraz, Euskal Herrian ez daukagula hezkuntza sistema propiorik, ez daukagula gure hezkuntza arautzeko eskumen esklusiborik. Aipatu beharra daukagu ere, gaur egun indarrean dauden hizkuntz ereduak topea gaina jo dutela, eta beraz, esan dezakegu, afirmatu dezakegu, zoritxarrez azken hamarkadetan izan ditugun hizkuntza politikak hezkuntza sistemetan ez dutela behar besteko euskalduntze maila bermatzen gure egungo ikaslei, eta beraz esan dezakegu eta baieztatu dezakegu azken urteetan euskararen gaitasunak, ikasleen lortzen duten euskara gaitasunak behera egin du eta ataka larri baten aurrean gaudela. Egoera bestelakoa baldin bada ere Nafarroan zein EAen, esan dezakegu indarrean dauden hizkuntz ereduak zatitzaileak direla, eta ikusta besterik ez dago Nafarroaren adibidea, non ikasleen 162 inguru G ereduan ikasten duen gaur egun, eta horrek esan nahi du euskerarekin eta euskal kulturarekin inolako loturarik ez dutela. Eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoara salto egiten badugu, egia da D eredua orokortua baldin badago ere 185-etik gora D eredua baldin bada, azken hamarkadan nabaritu den beherakada historikoak erakusten digu D eredua bera ere ez dela behar bezala euskalduntzeko gai. Gainera, gure hezkuntza sistemak segregazioak eragiten ditu. Segregazio linguistikoa eragiten du, sexuaren araberako segregazioa eragiten du, segregazio erlijiosoa eragiten du, segregazioa arrazaren araberakoa eragiten du, eta baita ere, nola ez, azken urteetan areagotu den segregazio sozioekonomikoa ere bermatzen du, edo segregazio sozioekonomikoaren bermatzaile ere bada egun dugun hezkuntza sistema. Eta honek zer ekartzen du? Ba, honek berarekin dakar egun dugun hezkuntza sistema hau sistema honek ez duela aukera berdintasuna bermatzen, eta bi abiaduratako hezkuntza sistema bat bultzatzen duela. Beraz, baieztatu dezakegu ere diagnostiko honetan ditugun hezkuntza sistemek ez dutela aukera berdintasuna bermatzen, ez dutela ekitatea bermatzen, eta beraz, izan beharko lukeen funtzio konpentsatzailea ere ez duela behar bezala betetzen. Gainera, ezin dugu ukatu egun dugun hezkuntza sistema atal ezberdinetan erabat pribatizatzailea dela,
deriba privatizatzailea barneraino sartua dugula gure hezkuntza sisteman, eta horrek eragiten du gaur egun dugun hezkuntza sistema publiko-pribatu dual horrek desoreka aipatu ditudan desoreka guzti horiek etengabean areagotzea. Eta gainera, duela urtebete etorri zitzaigun pandemiak, COVID-ak bete-betean kolpatu gintuen, baina bete-betean kolpatu zuen ere hezkuntza sistema, eta agerian gelditu da, horregatik esan dut hasieran, agerian gelditu da gure sistemek dituzten gabezia guzti horiek ez direla nolanahikoak, ez direla egun batetik bestera sortutakoak, eta nolabait esatearren estrukturalak direla guztiz. Eta beraz, naiz eta batzuek saldu nahi izan diguten gure hezkuntza sistema ezberdinek primerakoak direla eta Europa mailan erreferente inkluso izan zitezkeela, pandemia honek agerian utzi du ezetz. Ez dituela asetzen ikaslek dituzten eguneroko beharrak, eta gainera ez digula balio Euskal Herriak datorren hamarkadan dituen erronkei hezkuntzatik erantzuteko. Beraz, diagnostiko beltz honekin nolabait, iruditzen zaigu hezkuntza sistema honek, agortutako hezkuntza sistema honek aldaketa sakon bat behar duela, eta beraz, hezkuntza sistema bera eraberritzeko tenorean gaudela. Eta noski, esker soberanistak, esker independentismoak ezin dio izkin egin honi, eta beraz, hezkuntza eskaintza integral eta berritu eta berritzaile bat planteatu eta plazaratu behar dugu. Euskal Herria Bildu gobernu alternatiba da, baina gobernu alternatiba izateaz gain estatu bokazioa ere badugu, eta beraz, estatu amesten dugun estatu eta eraikitzen ari garen estatu horrek dituen zutoin estrategikoen inguruko gogoeta eta ausnarketak egin behar ditugu, bildurri gabe egin behar ditugu, eta Itziarrek hasieran aipatu duen bezala hezkuntza oinarrizko zutabe horietariko bada, eta beraz, hezkuntzaren gaineko eztabaidari Euskal Herria Bilduk ere heldu behar dio. Beraz, gure ustez, gure herriak behar duen hezkuntza sistema, Euskal hezkuntza sistema publiko burujabea da. Eta horren autua egiten du EH Bilduk, baina zer da hori? Zer da aipatzen dugun titular hori? Edo nola ezaugarritzen dugu guk aipatzen dugun titular edo hitz potoloz betetako titular hori? Ba, bueno, iruditzen zaigu hezkuntza sistemak bere horretan bi funtzio nagusi dituela, eskubide individualak, baina baita kolektiboak bermatzearena, eta horregatik EH Bildurentzat hezkuntza sistema batek ikasle euskaldun, noski, eleanitz, aske, kritiko eta burujabeak esteko balio behar du, baina balio behar du ere Euskal Herrian kokatua gaudenez eta herri zapaldua garenez behar du ere lagundu Euskal Herriaren eraikuntza hortan. Beraz, gure hezkuntza sistemari bi funtzio bikoitzoiek egosten dizkiogu. Gainera, esaten dugu gure hezkuntza sistema Euskal hezkuntza sistema dela, alegia munduko beste herri batek dituen eskubide guztiak bermatuko dituen euskal hezkuntza bat behar dugula esaten dugu, eta norabide horretan gaur arte egindako hainbat lan hartzen ditugu kontutan. Batetik, Euskal Herriko eskubide sozialen kartak egindako adierazpena, bestetik, autonomiatik subirautzara burujabetzari bide egiteko Euskal Herria Bilduk kaleratutako dokumentua, eta bestetik, 2017an hezkuntza akordio bat eragile eta herritarren artean lortzeko hezkuntza akordiorako proposamena kaleratu genuena ere hartzen dugu aintzat. Iruditzen zaigu hezkuntza sistema hau, euskal hezkuntza sistema hau ere publikoaren baitan pibotatu behar dela, alegia Euskal Errepublikan izango dugun hezkuntza sistema publikoa izango dela. Azken finean, iruditzen zaigulako hori dela benetan herri batek, estatu batek behar duen hezkuntza sistema. Eta gainera, iruditzen zaigu gaur egungo eredu publiko administratibo zurrunetik aldendu behar dugula guk eraiki nahi dugun publikotasun eredu hori. Iruditzen zaigu gainera, zentzu honetan Europako herrialde aurreratuenetatik asko daukagula ikasteko, eta beraz guk hezkuntza eredu publiko herritar eta parte hartzailearen alde egiten dugu. Azken finean, eredu publiko lokal eta eredu publiko dezentralizatu baten alde egiten dugu. Eta horretaz gain, nola ez, subiranistak garen momentuan Euskal Herria Bildun hezkuntza sistema publiko burujabe baten alde egiten dugu, eta burujabetza bi zentzutan ere, batetik burujabetza
eskumenei dagokionean, alegia gure administrazioek gure hezkuntza politikak definitzeko eta egikaritzeko eskumen esklusiboa osoa izan behar dute Madril edo Parisen menpekotasunetik at, guk gure lege eta marko juridiko propioak egiteko eskubidea izan behar dugu, burujabea izan behar da zentzu horretan, eta bestetik merkatuaren derivatik at burujabea izango den hezkuntza sistema bat behar dugu. Horregatik esaten dugu hezkuntza sistema publiko burujabea orain arte bezala eraikitzen jarraituko dugula, eta hemen nire alboan ikusten dituzuen parametro ezberdinen arabera eraiki beharreko hezkuntza sistema dela gurea definitzen dugu. Ez dira nola nahiko hitzak, bakoitzaren gaineko definizio sakonago bat egitea proposatzen dugu, baina bere horretan planteatzen duguna da euskalduna kurrikulum propioa oinarri, pedagogia feministak oinarri, zaintza erdigunean kokatuko duen sistema anitz eta inklusiboa izatea, laikoa noski, parte hartzailea, komunitarioa eta aipatu duan bestela publiko dezentralizatu eta ikastetxeen autonomia oinarri izango duena. Eta badakigu hau egun batetik bestera ezin dugula egin, eta horretarako proposamen egingarri gaurdanik egin daitekeen planteamendu baten aurrean egongo ginateke, edo gogoetarako eta ausnarketarako planteatzen duguna hori zera. Gaurdanik egingo dugun proposamen hori definitzea. Horregatik, naiz eta panorama, hezkuntza panorama ezberdinak izan Nafarroan, zein Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, iruditzen zaigu lurralde bakoitzari egokitutako proposamen zehat eta egingarria egin behar dugula. Horregatik, nolabait esatearren Nafarroari dagokionean planteatzen dugu gogoeta hiru termino nagusiren baitan egin beharko genukela. Bata, aipatu doan bezala da, Nafarroan euskeraz ikasteko eskubide osoa herrialde osoan bermatzearen inguruko eztabaida, alegia Nafarroan maigaineratu behar dugu eztabaida hori erdigunean kokatu behar dugu, eta ikasle guztiek Nafarroan euskeraz ikasteko duten eskubide hori aintzat hartu behar da. Bestetik, Eskolae bezalako proiektu aurrerakoiei ere bide eman behar diegu eta gainera blindatu behar ditugu, ze aste honetan bertan adibidez jaso dugu Eskolaren kontrako azken gurutzada berri bat, eta Eskolae bezalako proiektu aurrerakoi hauek uste dugu blindatu behar ditugula. Eta bestetik, Nafarroari dagokionan ere iruditzen zaigu Euskal Herria Bilduk ezker independentismoak planteatu behar duela lege berri bati begirako baldintzak sortzen hastearen eztabaida edo gogoeta. Badakigu hezkuntza komunitateak hezkuntzan Nafarroan ez dagola orain hezkuntza lege berri baten inguruko beharra, nahia edo nolabait motivazioa, baina bai iruditzen zaigu Euskal Herria Bildutik gogoeta horren hastapenak edo baldintzak sortzen hasi beharko ginatekeela. Eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoari dagokionean iruditzen zaigu eztabaidari inungo frenorik gabe heldu beharko geniokeela. Iruditzen zaigu eskaintza egingarri bat plazaratu behar dugula, gainera eskaintza horrek erantzun behar diela iruditzen zaigu egun ditugun behar estrukturalei, baina baita aurrera begira ere Araba, Bizkaia eta Gipuzkoarako trantsiziorako proposamen gisa balio behar digula iruditzen zaigu, eta hori da hain zuzen ere EH Bildutik datozen hilabeteetan helduko dugun barne gogo eta bilkide guztiok izan dezagun horren inguruan gure iritzia eta gure ekarpena egiteko. Eta bukatzen joateko, bai gustatuko litzaidake botatzea Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako gogoeta horrek, trantsiziorako gogoeta egingarri horrek izango lituzken gure ustez eztabaidagako nagusiak zeintzuk izango lirateken. Izan ere, iruditzen zaigu beste eztabaida batzuk alboratu gabe noski, heldu beharko geniokela lehentasunez, batetik euskera eta euskal kulturaren transmisioaren gaiari, bestetik iruditzen zaigu badela momentua erlijioak eskoletatik atera eta benetan eredu laikoaren inguruan eztabaidatzeko. Iruditzen zaigu ere horren beste buruhauste, horren beste ezberdintasun eta horren beste kalapita sortzen dizkigun egungo zaren arteko antolaketari heldu behar diegula, eta horretarako ere EH Bilduk proposamen bat eramango du eztabaidara. Izan ere, zaren antolaketa gainditu behar dela iruditzen zaigu sistema publiko bateratu baten norabidean. Iruditzen zaigu ere profesionalen, irakasleen, kontratazioen gaia ere maila lokalera ekartzeko gogoeta eta eztabaida piztu behar dugula, hori ere mahaigaineratu behar dugu, eta iruditzen zaigu ere
ezin dugula gehiago atzeratu benetan gure sistemak behar duen ekitatea eta aukera berdintasuna bermatzeko anistasuna eta inklusioaren inguruko eztabaida. Eta gainera iruditzen zaigu sinisten dugulako errigintzan, sinisten dugulako beti gorako eraikuntzan, iruditzen zaigu gure hezkuntza sistema parte hartze lokalean oinarritu behar dugula eta beraz munizipalismoak edo eta udaletxeen papelak oso importantea izan behar duela planteatzen dugun sistema publiko berri honetan eta beraz iruditzen zaigu munizipalismoak ere ikaragarrizko papera jokatu behar duela gure proposamen honetan edo gogoetarako luzatzen dugun proposamen horretan. Beraz, sei puntu hauek planteatzen ditugu guk eztabaidatzeko edo gogoetatzeko, gehiago baldin badaude noski ateak irekiak izango ditu eztabaida honek, eta azken finean, hasierara bueltatuz, helburu dugun datozen hamarkadetarako lortu nahi dugun euskal hezkuntza sistema publiko burujabe horren hastapenetarako nolabaiteko trantsizio hori irudikatzeko gogoeta kolektibo bat da proposatzen duguna eta dago gaur merezi duzun herri hontan aurkeztu nahi genuena. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri Ikoitz. Eta jarraian, Iñaki Goirizelaia Ordorikari pasako diot hitza, bera pantailaren bestaldean daukagu, eta zinez da ezagun Euskal Herrian, ingenieritza telematikoan katedraduna eta komunikazioetako ingenieritzako sailean irakasle dugu Euskal Herriko Unibertsitatean, eta EHUko errektore ohia 8 urtez izandakoa, kasu honetan 2009-tik 2017 urte bitartean, ongi etorri Iñaki eta mila esker gaurkoan gure artean zaitugulako. Iñaki, unibertsitate publikoa eta Euskal Herriaren etorkizuna izenburupean emango digu gaurkoan ponentzia eta izenburuak argi dioen moduan, kasu honetan, unibertsitate publikoak Euskal Herrian egun dituen erronkez mintzatuko da, baina bereziki etorkizunari begira izan beharko lituzkeen eta datozen hamarkadetan izan beharko lituzkeen erronka horien inguruan hitz egingo dugu. Beraz, zurea da Iñakitza eta eskerrik asko berriro ere. Eskerrik asko zuei. Eta bueno, hasteko esan behar dut hemen botako ditudan ireak nireak direzela, ni hemen ez nago ordezkatzen ez erakunterik, ez inolako unibertsitaterik berez. Bueno, nola gustatuko litzaidake Euskal Herria 2030-ean izatea? Askotan egin dio galdera hori nire buruari. Beti ematen du lau berbetan labur bildu daiteken erantzun bera. Jakintzaren euskal komunitate kultua. Komunitate hitza aipatzen dudanean, Euskal Herriko eta diasporako biztanleak, munduko edozein tokitan dauden euskal aktiboak eta ziberespazioan daudenak ditut buruan. Gure etorkizuna eraikitzeko jakintza da dugun lehen gai bakarra. Ezagutzarik gabe ez dago berrikuntzarik, ez industrian, ez gizartean. Zerbait berri lortzeko, berritzaileak izateko, zerbait ezberdin egiteko, jakintza behar da. Aukera bi dauzkagu. Guk geuk sortzen dugu ezagutza edo dagoen tokitik ekartzen dugu. Baina bai jakintza berria sortzeko edo dagoen tokitik ekartzeko, ondo ezitako pertsonak dira behar beharrezkoak. Goi mailako jakintza sortzen, aztertzen, zabaltzen, gizarteratzen, transferitzen, kritikatzen eta erabiltzen dakiten pertsonak behar ditugu. Unibertsitate publikorik gabe 2030-ean ez da egongo jakintzaren euskal komunitate kultua. Garrantzitsua da atzera begiratzea eta gure arbasoengandik ikastea. Gerra garaian, Agirre lehendakariaren gobernua gai izan zen euskal unibertsitate publiko bat sortzeko, armek desagerrarazi zutena. 1936ko urriaren 22ko Euskal Unibertsitatearen antolaketa oinarrien eskema izeneko dokumentuan, hainbat puntu zeuden. Hoietako batean, hizkuntza eta unibertsitatea, berezko hizkuntza izateko eskubidea,
eta euskararen sustapena aipatzen ziren. 8. puntuak funtzio soziala izena zuen. Bertan, espresukia aipatzen dira unibertsitate lanak herriarentzat, ikerketa, gizarte ekintza edo unibertsitatea guztiontzat. Eusko Irakastola Nagusi horren ibilbide laburrak asko erakutsi digu unibertsitate publiko baten balioaz. Ta zertarako balio du unibertsitate publikoak? Mundu globalizatu eta aldakor honek agertzen dituen erronka garrantzitsuak aurrean ditugula, batzuetan unibertsitatea ikusi ohi da zenbait arazo zehatzi ebazpidea aurkitzeko gune legez. Areago, unibertsitateari eskatzen zaio bere jarduna birdiseina dezala eskari zehatz horri egokitzeko. Askotan, politika publikoak ildo horretatik bideratzen dira, baina hori ez da unibertsitatearen zeregina. Edozein herrik aurrera egin ahal izateko, berritzaile izateko, jakintza, giza kapitala eta pertsonen jarrera eta jokabidea gakoak dira. Helburu hori lortzeko funtsezkoa da unibertsitate publikoa. Noski, unibertsitate publikoaren eskaintza akademikoak euskal gizartearen beharrei erantzun behar die. Jarraian, unibertsitate gintzan landu behar diren ideiak aztertuko ditugu. Lehena, aukera berdintasuna. Unibertsitate publikoak lagun ororentzat izan behar ditu ateak zabalik, goi mailako ikasketak burutzeko aukera berdintasuna bermatuz. Euskal gizartearen bete beharra da goi mailako hezkuntza pertsona guztien esku jartzea. Eskatzen diren meritu akademikoak lortu eskero, noski. Arazo ekonomikoak ezin dira inoiz oztopoa izan unibertsitate publikoan ikasi ahal izateko. Hortaz, edozein herrik egin dezakeen etorkizuneko apusturik onena ezagutzean inbertitzea da diskriminaziorik gabe. Aukera berdintasuna unibertsitate publikoaren funtsezko printzipioetako bat da. Beken sistema onenaren eskutik joan berdena. Inolako mendekotasunik gabe. Bigarrena, nola hezi behar ditugu gure ikasleak? Onespen zabala duen heziketa prozesu batekin asmatzea konplexua da. Jakina, ikasleek hautatu duten lanbidean, beharko dituzten jakintza eta kompetentziak landuz heziketa sakona eman behar diegu. Ikasleak, bizitza osoan zehar lan egiteko gai izan daitezen hezi behar ditugu, eta horretarako pertsona jantziak hezi beharra dugu. Gure ikaslei jakin eta ikasteko grina piztu behar diegu, ulertzeko gogoa, jakintzarekiko pasioa, lanarekiko konpromisoa. Egungo interpretazioak ezbaian jar dizaten, jarrera kritikoa izan dezaten, argumentatzen ikas dezaten egin behar du lan unibertsitate publikoak. Taldean lan egiten, ekimenean, berdintasunaren defentsa aktiboan eta ingurumenaren babesean irakatsi behar diegu, bai eta kultura aniztasuna eta inklusioa gizartaren funtsezko balioak direla ere. Herri baten ondorengoak direla irakatsi behar diegu. Berezko kultura eta hizkuntza dituena, normaltasunaz erabili behar duguna arlo guztietan. Hau guzti hau, ahaztu barik, munduan egon beharra dugula, garena, egiten duguna, zein izan nahi duguna, komunikatzen jakin behar dugu hemen zein nazioarteko testuinguruan. Gure sustraiak non dauden jakinik, nazioarteko presentzia areagotzeko kultura sustatu behar da. Bestalde, hezkuntza praktikoa da ezinbesteko osagaia ikasleen prestakuntzan, eta helburu hori lortzeko euskal gizarteak eskaintzen dituen aukera guztiak erabili behar ditu unibertsitate publikoak. Hezkuntza duala da adibide horietako bat, baina ez da bakarra. Nahita ez, pandemiagatik abian jarri behar izan den unibertsitate virtualak aparteko epamena merezi du. Ni ez naiz unibertsitate virtualaren aldekoa. Kampuseko bizitza, ikaskideekiko eta irakasleekiko harremana aurrez aurreko unibertsitateak eskaintzen dituen balio itzelak dira goi mailako heziketa prozesuan.
baina zoritxarrez, pandemiak gehiago etorriko dira eta unibertsitate publikoak bere eredu teknologiko virtuala izan behar du. Unibertsitate publikoak bere berezko heziketa eredu malgua eduki behar du, autonomia osoarekin diseinatuta. Inolako eredu eta egitura uniformatzailearen mende egon gabe. Bizitza akademiko virtuala eskaintzeko eredu teknologikoa ere zehaztu behar da. Hirugarrena, euskera eta beste hizkuntzak. Unibertsitate publikoa euskeraren unibertsitatea da, eta horri esker neurri handi batean euskera unibertsitate mailako hizkuntza bihurtu da. Aurrerapen asko egin dira, baina oraindik unibertsitate publikoak ez du lortu bizitza akademiko osoa euskeraz garatu ahal izatea normaltasun osoz. Helburu hori lortzeko pausoak ematen jarraitu behar du unibertsitateak. Ibilbide horretan teknologiak ere badu zer esanik. Ez dakit 2030ean gertatuko den, baina hizkuntzen arteko interpretazio sistema automatikoei esker, baliteke 2050ean munduko unibertsitate guztiak eleaniztasunak izatea. Menderatzen duten hizkuntza edozein dela eta, edotzen dela ere, irakasle eta ikertzaile onenen jakintzaz baliatzeko aukera izango dugu. Teknologiak egoera berri hau albidetuko balu, Euskal Herriko Unibertsitate Publikoak beti izango luke erantzunkizun handi bat. Euskera, unibertsitate mailako hizkuntza izatearen bermatzailea izatea. Zientzia burua eta euskera unibertsitate mailako komunikazio tresna normalizatua izatea bermatu behar du unibertsitate publikoak. Laugarrena, berdintasuna. Unibertsitate publikoak ere erantzunkizun berezia du berdintasun eskubidea gauzatzeko. Unibertsitatearen jarduera guztietan, emakumen eta gizonen berdintasuna bermatu behar da. Oraindik ere ibilbide luzea daukagu aurretik, zalantzarik gabe, baina unibertsitate publikoak arlo horretan abanguardia izan behar du. Era berean, erantzunkizunik handienaz jokatu behar du ikasleen eta euskal gizartaren aurrean, berdintasun printzipioa bermatzen laguntzeko eta genero indarkeria edo desberdintasun mota oro ezabatzeko. Berdintasunaren arloan euskal gizartearentzat eredu izan behar du unibertsitate publikoa. Bosgarrena, inklusioa. Unibertsitate publikoa inklusiboa izan behar da. Ezin da inolako diskriminaziorik egin eta ezgaitasunaren bat duten ikasleek, irakasleek eta langileek gune egokiak aurkitu behar dituzte unibertsitatean. Helburu horiek lortzeko proposamen zehatzak lantzen jarraitu behar du unibertsitate publikoak. Seigarrena, ikerketa. Ikerketarik gabe ez dago unibertsitaterik. Ikerketa unibertsitatearen oinarrizko zutabea da. Zutabe horren gainean eraiki behar dugu unibertsitatearen etorkizuna irakaskuntzan, transferentzian eta divulgazioan. Nazioarteko mailan errekonozimendua duen ikerketa egiten ez duen unibertsitatea, ez da benetako unibertsitatea. Gure ikertzaileengan, batez ere ikertzaile gazteengan, sinisteko eta duintasunez tratatzeko unea heldu jaku. Bestalde, gaur egun daukagun zientzia, teknologia eta berrikuntza sarea berrantolatu behar da. Horrekin batera, unibertsitate publikoaren inguruko zientzia eta teknologiarako euskal espazioa lortzeko neurriak hartu behar dira. Nazioarteko mapan erreferente gisa jartzen gaituzten arloetan, espezializazioa lortzeko gune bat, goi mailako ekoizpen zientifikoari esker, industria sektore lider bati eta gizarte arduratsu bati laguntzen diena. Balio erantzi handiko filosofia, produktuak, artea, kultura, politika sozialak, ekonomia eta bar lortu nahi badira, unibertsitate publikoan egindako ikerketa gakoa da. Pandemiaren garaian ikusi den legez, ikerketan eta garapenean egindako inbertsio publikoa ez da gastu bat, ez da diru laguntza bat, ez da luxu bat. Gizarteak dituen erronkei erantzuteko oinarrizko estrategia eta bete beharra baizik. Finantzak eta iraunkor eta jasangarria, lege espezifikoak eta burokrazia gitxi uztartu behar ditu politika zientifikoak.
Zoritxarrez, 2010-ko hamarkadaren hasieran lortutako inbertsio mailatik bera joan gara azken urteetan, eta ikerketa gehi garaketan egindako inbertsioa barne produktu gordinarekiko nabarmen txikitu da. Gaur egun, Europan egiten den inbertsio mailaren azpian kokatzen gara. Ikerketa bikaina egiteko errezeta ondo probatuta dago herri askotan. Aukerak eta baliabideak sortzea, ikertzaileek beren lana sormenez, askatasunez eta baldintza ekonomiko honetan egin dezaten. Honekin batera, ikerketaren eta ikertzaileen aldeko jarrera positiboa sustatu behar da euskal gizartean, eta egiten duten lanaren balioaz jabetu behar da 2030-ko gizartaren ongizatea haien esku baitago neurri handi batean. Unibertsitate publikoaren inguruan, ikerketarako euskal espazioa berrantolatu behar da. Nazioarteko goi mailako ekoizpen ematen duena. Finantzaketa iraunkor eta jasangarria duena. Kudeaketa malgua albidetzen duena eta ikertzaileak duintasunaz tratatzen dituena. Zazpigarrena, garapen jasangarriko helburuekiko konpromisoa. Unibertsitate publikoa funtsezkoa izango da 2030-ean Nazio Batuen garapen jasangarriko helburuak lortzeko. Horretarako, unibertsitateko arlo guztietan zehaztutako garapen iraunkorreko helburuak lortzen laguntzea albidetzen duen estrategia lantzen jarraitu behar da. Unibertsitate publikoa 2015ean Nazio Batuek sortu zuten garapen iraunkorrerako 2030 agendarekin erabat konprometituta egon behar da. Zortzigarrena, nazioartekotzea eta nazioarteko mailan erakargarriak izatea. 2030-ean Euskal Herriak nazioarteko mailan zerbait izan nahi badu, unibertsitate publikoak bete behar duen papera funtsezkoa izango da. Unibertsitateak Euskal Herriaren nazioarteko presentzia handitzen eta egonkortzen laguntzeko ezinbesteko lanabesa da. Irakasleak eta ikertzaileek egunero garatzen duten nazioarteko aktibitate akademikoa, kongresoak, ikerketa proiektuak, irakaskuntza nazioarteko grado ondoko programatan, transferentzia eta bar, Euskal Herriaren ispilurik onenetariko bat da. Bestalde, unibertsitate publikoa erakargarria izan behar da nazioarteko ikasleentzat, irakasleentzat eta ikertzaileentzat. Gure unibertsitatean ikasteko, irakasteko eta ikertzeko baldintza ezin hobeak sortu behar dira eta honen berri nazioarteko mailan zabaldu. Unibertsitate publikoa nazioartekotzeak Euskal Herriaren nazioarteko presentzia handitzeko balio du. Nekez ulertuko da mundu mailan Euskal Herri independentea, nazioartean presentzia bikaina duen unibertsitaterik gabe. 9. Jakintzaren transferentzia eta kanpoko finantzaketa. Unibertsitate publikoan kanpoko finantzaketa beharrezkoa da, eta honek ez dakar unibertsitatearen merkantilizaziorik. Norbanakoek zein erakunde publiko eta pribatuek eman dezaketeenak asko lagunduko du etorkizunean. Kanpoko finantzaketa lortzeko jakintzaren transferentzia izan daiteke bide bat, ez bakarra. Unibertsitate publikoaren aldeko dohaintzen kultura ere zabaldu behar dugu herritarren artean. Gainera, herri batzuetan gertatzen den legez, unibertsitate publikoaren aldeko sektore pribatuaren apustu irmoa denboran egonkorra ere beharrezkoa da. Askotan apustua egiten denean sektore pribatuak ez du ezer eskatzen. Oso ondo baitakite olako bidea eginez denok ateratzen garela irabazle. Kanpoko finantzaketa eta dohaintzen aldeko kultura sortu behar da gizartean. Politika fiskal egokiak landu behar dira. 10. Jakintzaren divulgazioa. Jakintzaren divulgazioa unibertsitate publikoaren beste bete beharra da. Jakintzaren euskal komunitate kultua lortzeko bidean, jakintzaren divulgazioa gakoa da. Zientifikoki kultua den herri bat, askeagoa eta engainatzen zailagoa da. Bestalde, gaztengan jakin mina sortzeko biderik egokiena jakintzaren divulgazioa izan daiteke.
Unibertsitate publikoak jakintzaren divulgazioaren aldeko apustu irmoa egin behar du. 11. Finantzaketa eredua. Unibertsitate publikoaren finantzaketa beti da gutxi irakasle eta ikertzailearentzat eta beti da gehiegi gobernuentzat. Askotan gobernuek gastu gisa hartzen dute unibertsitate publikoaren finantzaketa, sama handi bat izango balitz bezala. Baina unibertsitate publikoaren finantzaketa gobernu batek egin dezakeen etorkizuneko inbertsiorik onena da. Unibertsitate publikoari gobernuak ematen dion ekarpen arruntean epe ertaineko konpromisoa behar da, ez urte-urte negoziatu behar dana. Ekarpen arruntean aukera egon behar da ospe handiko irakasle eta ikertzaile bikainak kontratatzeko. Ikerketa eta eraskotako proiektu berriak finantzatzeko kontratu programak egokiak izan daitezke, baina finantzak eta horren kudeak eta malgutasunez egin behar da. Kontabilitate urtearen zurruntasuna ezpaita egokia ikerketa edo epe luzeko irakaskuntza proiektuak kudeatzeko. Kontabilitate urtea eta ikerketa denporak ez dira bateragarriak. Kanpoko finantzak eta lortzeko eta malgutasunez kudeatzeko eredua behar dugu. Dirufuntzak, endowment. Dirufuntza horiek kudeatzeko aukera izan behar du unibertsitate publikoak. Horrekin batera, unibertsitate publikoaren aldeko dohaintzen kultura zabaldu behar da eta pizgarri fiskal egokiak sustatu. Eta zelan egiten dugu hau? Erronka eder baten aurrean gaude, 21. mendeko nazioarteko Euskal Unibertsitate ikerlari bezala sendotzea eta hobetzen jarraitzea, egun, 19. mendera begira indarrean dagoen legedia erabiliz, aldatzeko eskumenik ez duguna hain zuzen. Ez da lan erreza izango. Ausartuko naiz esaten iaia ezinezkoa dela, zer esanik ez, hau nahi ez dugun mendekotasunaren beste kostu argia da. Pandemiaren zehar olako mendekotasunaren kostu asko ikusi ditugu. Espainiar estatuak lege organikoen bidez eta errege lege dekretuen bidez Gernikako estatutuan agertzen diren hezkuntzari eta ikerketari buruzko eskumen horiek erabat mugatu ditu azken urteetan. Ondorioz, inoiz unibertsitate eredu berri bat sortzeko adostasuna lortuko bagenu, ezin izango genuke gaurko marko legal espainiarra aldatu. Horrek ez du esan nahi aukera izan bagenu hobeto egingo genukenik, baina ez dago hori frogatzerik. Azken urteetan ikusi duguna da goi mailako hezkuntzan Espainiak uniformetasuna inposatu duela. Euskal Unibertsitate Sistemaren legeak bat egin behar du Estatu Espainiarrak onartu dituen legeekin eta dekretuekin. Ez dago aukerarik marko legal horretatik aldentzen diren proposamenak gauzatzeko. Hau honela, eta eman didazuen aukera hau aprobetsatuz, Espainiarekiko dugun mendekotasuna gaindituz, adostasun zabala lortuz, unibertsitate eredu berri baten beharra aldarrikatu nahi du berriro. Itzaldian zehar aipatutako ideiez gain, ona hemen zenbait burutazio. 1. Ikertzaile eta irakasle onenak kontratatu behar dira unibertsitate publikoan. Horretarako, irakasle eta ikertzaileen irudi berri eta erakargarrien premia daukagu. 2. Gaur egun unibertsitate publikoko irakasle funtzionarioak Espainiako funtzionarioak dira. Honi buruz ere, debatea zabaldu behar da eta aukera berriak aztertu. 3. Merituetan oinarritutako ordainsari duinari buruzko politika berria behar dugu. 4. Graduko, gradu ondoko eta doktoregoko ikasketen egitura malgua izan behar dugu. 4+1 edo 3+2 bezalako egitura mugiezinak ez dira onartu behar dekretu batekala esaten duelako. Honi buruz demagogia asko entzun da. Hori ere gainditu behar dugu. Malgutasuna beharrezkoa da, eta beste herrialde batzuek diseinatu eta abian jarri dituzten arrakasta aukera guztiak oso ondo aztertu behar ditugu. 5. Unibertsitatearen gobernantzari dagokionez, eredu berrietan sakontzea jarraitu behar dugu unibertsitate komunitatearekin elkarlanean.
6. Gobernantzarekin lotuta, gizarte kontseiluaren sakoneko aldaketa behar dugu. 7. Hezkuntza eta ikerketa politikek epe ertain luzeko estrategiak eskatzen dituzte. Etorkizunari begira epe ertainera 4-8 urte guztiz bermatuta dagoen finantzak eta eredua behar dugu. Non kudeaketarako malgutasuna eta kontuak emateko prozedura zehatzeak finkatzea guztiz beharrezkoa den. 8. Unibertsitate publikoak lortzen dituen kanpoko funtsak modu egokian erabiltzeko beste herrietan daukaten diru funtsa izeneko tresna edo endaumen behar dugu. 9. Unibertsitate publikoaren inguruan ikerketarako euskal espazio berrantolatzeko oinarrizko definizioa sortu behar da eredu malgua zehaztuz. Eta azkena, 10 zenbakia daukana, dohaintza albideratzeko politika fiskal egokia behar dugu. Unibertsitatea etorkizuna da. Agian 2030ean eraiki liteke Euskal Herrirako etorkizun bat unibertsitate publikorik gabe. Nik ez dut uste. Unibertsitate egintzan jarraitu behar dugu eta horretarako askotan ikusten ez den politikarien konpromisoa ere beharrezkoa da, baina ez bakarrik. Alderdi politikoek, gazteen elkartek, kultura eragileek, enpresarien erakundeek, sindikatuek eta herri honetako erakundeek guztion unibertsitatearen aldeko epe ertain luzeko ituna adostu beharko genuke. Eskerrik asko berri zure zuen egon bidapenagatik eta azken hausnarketa konpartitu nahi dut zuekin. Herri bakoitzari bere unibertsitatea eta unibertsitate bakoitzari bere askatasuna. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri Iñaki, gaur gure artean izateagatik eta benetan, bueno, zinez, gogoeta mamitsuak ekartzeagatik gugana. Jarraian, panel honetako azkeneko hizlariari emango diot sarbidea, Izortze Xantin Gomez dugu berau, biologian doktorea eta Bruselaseko Unibertsitate Librean ia 4 urtez aritutakoa. Gaur egun, Euskal Herriko Unibertsitateko biokimika eta biologia molekulara saileko irakasle dugu, Izortze, eta Biocruces Institutoko ikertzailea. Ongi etorri. Izortzek Euskal Ikerkuntza Sistemaren erronkak ekarriko dizkigu gugana, Iñakik ere aipatu ditu, gai honen inguruko zenbait zertzela da, baina Izortzeren bidez sakontzeko aukera izango dugu. Mila esker zuri ere gaurkoan gurekin izateagatik eta zurea da hitza. Kaixo, arratsalde on danori, pantailaren beste aldean zaudete neuen guztioi eta baita panel honetan ditudan bi solaskidei eta aurkezleari noski. Bueno, nik ere eskerrak eman nahiko nituzke, jardunaldi hau prestatu dituztenei, azteratelako nire aburuz, euskal ikerketa sistemaren erronkak izan daitezkenak aurkezteko, ez? Pasaria poa mesedez. Euskal ikerketa sistemaren erronkak asko izan daitezke, ez? Eta seguruenik nik gaur 15-20 minututan ezin izango ditut denak aipatu, ez? Baina bueno, nik ikerketa sistemaren 4 esparrutan edo 4 alorrei buruz itzengo dut, hain zuzen ere diapositiban honetan ikusten dituzutenak, ez? Alde batetik, hitz egin nahiko nuke Hego Euskal Herrian ikerketari bideratzen zaion finantziazioari buruz, ez bakarrik diru kantitateari buruz, baizik eta ere nolabait sustatzen den ikerketa motari buruz, ez? Eta saltuko naiz pixka bat oinarrizko ikerketa eta ikerketa aplikatuaren aferari buruz hitz egitera. Ikerketa pertsonok egiten dugu, ikertzaileok egiten dugu, eta nik uste dut garrantzitsua dela nolabait karrera zientifikoaren definizioa den plazaratzea, ez? Ikustea zeintzu diren gaur egun hemen Euskal Herrian ikertzaileok karrera zientifiko bat aurrera eramateko ditugun arazo nagusiak, ez? Eta zeintzuk izan daitezke gakoak nolabait karrera zientifiko horren egonkortasuna bermatzeko. Eta azkenik, kutsu batzuk hitz egin nahiko nituzke, ikerketa munduan dagon berdintasun ezari buruz, ez? Emakume gizon berdintasun ezari buruz, ez? Edozein esparrutan patriarkatuaren eragina
nabaria da, ez? Eta, bueno, ikerketa sistema ba horren aztarnak ere baditu, ez? Batez ere, bueno, karrera zientifikoaren azkenengo faseetan ikusiko dugun bezala aurkezpenean aurrera egin ahala. Pasa diapoa mesedez. Bueno, orduan, esan bezala, finantziazioarekin hasiko naiz, eta bueno, orduan gaur egun Euskal Herrian daukagun finantziazioari buruz egingo dizuet pixka bat, eta nahiko dute egin konparaketa bat, ba bueno, Europako beste herrialde bat itzen den ikerkuntzarako bideratzen den diru kopuruarekin, ez? Eta baita aipatu den bezala, ba bueno, finantziazioaz gain edo diru kopuruaz gain, ba zein ikerketa motara bideratzen den diru hori. Mesedez, pasa diapoa. Eta bueno, urrengo diapo honetan, bueno, publikoak diren datuak dira, bai, Eustatek eta Nafarroako estatistika erakundeak sortutakoak, ni besterik gabe, pixka politago jarri ditut, eta bueno, ikusten dugun bezala, ba bueno, azkenengo urteetan bai Eusko Autonomia Erkidegoan, baita Nafarroan ere, ba bueno, ikerkuntzara IG deitzen deneko arlo horretara bideratutako dirua bera egin du grafikoan ikusi dezakegun bestela, ez? Eta bueno, ikusten badugu eta konparatzen baldin badugu EAEko eta Nafarroan egiten den inbertsioa eta Europan egiten den inbertsioa, ba ikusten dugu hemen Euskal Herrian inbertsioa askoz txikiagoa dela, ez? Kasu honetan hemen ikusi dezakegun bezala daukagu, ba bueno, IGJ-era bideratzen den dirua kontuan izan da barne produktu gordina, ez? Eta hartzen baldin badutu 2018ko datuak, hemen grafikoan ikusten dugun bezala Europako bataz beste, Europan bataz beste, bideratzen baldin bazan, barne produktu gordinaren 102,11, ba bueno, EAen 101,85 zen, eta Nafarroan are gutxiago 101,7 zen, ez? Eta bueno, hori Europako bataz bestekoarekin konparatuta, baina desglosatuko bagenu nolabait, Europako datu horiek, ikusiko genuke Europan bertan bai daude badaudela herrialdeak barne produktu gordinaren 103%-tik gora bideratzen dutenak ikerketa zientifiko eta garapen teknologikorako, ez? Eta hoien artean baditugu adibidez Alemania, Austria, Suedia. Orduan bueno, berez Europan bertan 103%-ko langa horretara iristen diren herrialdeak baditugula, ez? Eta orduan posible dela gu ere langa horretara iristea. Izan ere, datorren urteetan hori izan beharko luke Euskal Ikerketa Sistemaren helburua. Inbertsioa emendatzea eta barne produktu gordinaren 103%-a gutxienean horretara bideratzea. Eta zergatik, ba, argi eta garbi, zenbat eta diru gehien bideratu ikerketara, egiten den ikerketa askoz eta bikainagoa izango da, lortuko dan produkzio zientifikoa alik eta hobea izango da, eta ikerketa aplikatura jotzen baldin badugu, bertatik sortu daitekeen aberasgarritasuna ere oso importantea izango delako, ez? Izan eran, aztertzen ditugunean beste herrialdetako produkzio zientifikoa erabaldotuta dago herrialde horietan egiten den inbertsioarekin. Beste grafikoan, ja Europatik ateratzen gea eta beste herrialde batzuetien konparatzen gara, ohitura daukagu edo, bueno, ohitura daukate hobeto esan da, ez? Gu baino okerro dauden herrialdeekin konparatzeko, ez? Eta oso ohikoa izaten da ikerketa sistemara bideratzen den dirua hitz egiterakoan, ba estatu espainiarrarekin konparatzeko, ez? Eta hor beko marra urdin hori izango litzateke estatu espainiarrak ikerkuntzara bideratutakoaren bataz bestekoa, ez? Autonomia guztiena. Eta ikusten dugu nola bai Nafarroa eta bai EAE goiti dagon, baina ikusten baldin baditugu, ba, Europatik at dauden zenbait herrialde, zeinak printzipioz estentzioan oso handiak ez direnak, ikusten dugu nola Japonian adibidez, 2018. Urtean, 103,28 bideratu den, barne produktu gordinaren 103,28 bideratu den ikerketarako, hiruko langa hori pasata, eta, bueno, ikusten baldin badugu, Hegoaldeko Korea, alik eta ikaragarriagoa da gurekiko daukaten diferentzia, ez? 104%-tik gora bideratzen dutelako, ez?
Orduan, bueno, esan bezala, beti ohitura daukagu, ba, okerron daudenekin konparatzeko, baino benetan nahi baldin badugu euskal ikerketa sistema puntakoa, non produzio zientifiko ona egiten den, non garapen teknologiko handia eta kalitatezkoa egiten den, hasi beharko ginateke konparatzen, ba, bueno, beste herrialde batzuekin, ez? Gure referentzia ez luke izan behar gu baino okerro egiten duten herrialdeak. Pasan ez ere? Eta bueno, hori izango litzateke diru kantitatea hitz egiten degunean, ez? Finantziazio gordina hitz egiten degunean, ez? Baino hortaz haratago nikuzte ere komenigarria dela aztertzea ze ikerketa motara bideratzen den dirua, ez? Eta nikuzte dut hasi behar garela oinarrizko ikerketaren apologia egin ez nolabait, ez? Oso ohikoa da ikertzaileon artean, ba, finantziazioa bilatzen degunean eta eskariak egin behar ditugunean, beti galdetzen digute, ez, ze aplikazio eukiko du zure ikerketak, ez? Ze aplikazio eukiko du eta lortuko duzu produkturen bat patentagarria dana? Bueno, eta erantzuna beti antzekoa izaten da, noski posible da, zergatik ez. Baina kontutan eduki behar dugu, aplikazio batera iristeko batzutan urteak eta urteak pasa behar ditugula oinarrizko ikerketa egiten. Zenbait prozesuen inguruan, biomedikuntzan adibidez, nire arloan, bat zenbait gaixotasunen patologia aztertzen, datuak biltzen, eta benetazko, ze bateria gabe genetuko nahi, usteot. Orduan, Orduan, hori, behar dugula urte askotan zehar kalitatezko oinarrizko ikerketatik lortutako datuak bildu azkenean aplikagarria izan daiteken produktu bat lortzeko, ez? Pasariapoan, mesedez. Eta bueno, kasu honetan hemen EAEko datuak ditugu, Nafarroakoak ez ditut lortu, baina bueno, grafikoan ikusi daitekeen bezala, ba 2019 urtean oinarrizko ikerketara bideratutako inbertsioa, ba zientzia aplikatua eta garapen teknologikora bideratutakoa, baino 24% gutxiago izan zen, ez? Eta bueno, esaten dudan bezala, ez dut zalantzan jartzen zientzia aplikatua garrantzitsua ez denik, ez? Zientzia aplikatuaren bitartez lortu daitezkelako produktu asko, jendarteak eduki ditzazkeen erronkei aurre egiteko edo jendartearen ongizatea nolabait bermatzeko, ez? Baina, esan bezala, askotan aplikazio batera iristeko oinarrizko ikerketak sortutako datuak behar ditugu. Ikerketa biomedikoan, bioteknologikoan, eta baita ere beste ikerketa arlo batzuetan. Pasadiakoa, mesedez. Eta bueno, honen adibide bat jarri nahiko nuke, ez? Ez dela berez euskal ikerketa sistemaren baitakoa, kanpora joan behar dugu adibide hau aztertzeko, eta gainera ba modan dagoen hitz batekin etortzen naiz, txertoaren kontua, bai, COVID-19-aren kontrako txertoaren kontua. Eta adibide honekin hain zuzen ere hori nahi dut egin, ez? Nahi dut balioan jarri oinarrizko ikerketa. Eta adibide honek nik uste dut horren oso adibide esanguratsua izango litzatekeela, ez? Hemen irudian daukagun emakumea da Katalin Kariko, Hungariako ikertzaile bat, ba 80-ko hamarkadan ibilistana RNA molekulek eduki zezaketen helburu potentzial terapeutikoa aztertzen, bai? Berak ja buruan zekan, agian mRNA molekula horiek erabili zitezkeela txertoak egiteko. Ba bueno, emakumea egon zen urteak eta urteak finantziazioa lortu nahian, eta bai instituzio publikoek, baita enpresa farmazeutikoek ezeskoa ematen zioten, ez? Eta gaur da eguna, non Katalin Karikok bere aurkezpenak egiten dituenean, aurkezten duen gutun bat, zeinetan Merck farmazeutikak esaten dion, ez dizkiola $10,000 emango ikerketa hori aramateko, ez? Eta, bueno, azkenean, esan dezagun, ez dakit, erabat poetikoa dela, ez? 30 urte beranduago, ba, bueno, munduan eukidugun COVID-19-aren pandemiari aurre egiteko, ba, Katalin Karikok bere karreran zehar egindako ikerketa basikoarekin lortutako datuak
oso garrantzitsuak izan diren, ba, pandemia horreri aurre egiteko, eta COVID-19-aren kontrako txerto hori garatzeko, ez? Eta esan bezala, Katalinkariko asko daude Euskal Herrian, asko gara, ba, finantziazioa eskatu behar dugunean, ba, zailtasunak ditugunak, nola bait, ba, gure oinarrizko ikerketari garrantzia emateko, ez? Beti ere, ba, nola bait, merkantilizatu daitekeen produktu baten gozea daukatelako finantziazio iturriek, ez? Eta nik uste dut, ba, hori erronka handia dela, ez? Ulertarazi behar diegu finantziazio itur hoiei, azken finean, instituzio publikoak izaten dienak, ba, bueno, batzutan aplikazioa iristeko, ba, oinarrizko ikerketa egin behar da urte askotan zehar, ez? Eta hori da, adibide honen bitartez, bueno, nolabait adierazi nahi nuenan. Diapoa pasa, mesedez? Eta bueno, hor dago dikotomia hori, ez? Oinarrizko ikerketa, ikerketa aplikatua, nire ikuspuntutik bia garrantzitsua eta gainera nolabait osagarriak izan daitezkenak. Baina zer gertatzen da? Ikerketa biomedikotik haratago, ez? Ni beti joera daukat ikerketa biomedikora jotzeko, bazkenean ere lan esparrua dalako, baina bueno, GIB eta ikerketa biomedikoa edo ikerketa baino bioteknologikoa baino askoz gehiago da, ez? Eta, bueno, nik uste dut COVID-19-aren pandemiak zerbait erakutsi baldin badigu dala izuzen ere hori, ez? Bueno, daukagu osasun krisi bat, virus batek egindakoa, ikerketa biomedikoa behar beharrezkoa da, ba, arazoneri aurre egiteko. Baina ez da pandemia bat, zindemia bat ez hitz egiten ari gara une oro, ez? Osasun arazoak ekarri ditu beste motatako arazo asko, arazo ekonomikoak, arazo sozialak eta bestelako arazo batzuk. Izan ere, pandemia bera sortu duen arazoa arazo ekologikoa litzateke, ez? Naturzientziekin erlazionaturikoa, ez? Ordun nolabait, COVID-19-ak eragindako pandemia zindemiari aurre egiteko, ba, arlo ezberdinetako ikertzaileen ekarpena oso garrantzitsua da, ez? Ez bakarrik osasun arazoa delako, baina bestelako arazoak ere badaudelako, ez? Eta bueno, grafika honetan daukagu, ba, bueno, EAen berriro ere ikerketara bideratutako dirua 2019 urtean, 1.500 milioi euro gutxi gora bera, eta bueno, ikerketa arlo ezberdinetak egindako gastutatalaren portzentaia. Argi dago, badaudela ikerketa arlo batzuk, non ikerketa proiektu bat aurrera eramateko ez dutela behar beste arlo batzuk behar duten berdina, ez? Ez da berdina ikerketa proiektu bat ingenieritzakoa edo ikerketa proiektu bat gizarte zientzietakoa, ez? Azken finean aurrekontua oso ezberdina dalako eta horrek nolabait hemen ere hemen ikusten ditugun datuetan influentzia eduki dezakelako, ez? Baina nik datu hauekin besterik gabe esan nahi nuena da, ba bueno, agerian dagola, ez? Badaudela zenbait ikerketa arlo nolabait azpi finantziatua daudenak, ez? Ez bakarrik bideratzen den diru kopurua txikia dalako, hemen ikusten dugun bezala naiz ta konparaketa ez den oso fina, esan dudanagatik, baina baita ere ze aztertzen baldin baditugu Euskal Herrian gobernuek edo administrazioek ikerketa arlo ezberdinetara bideratzen duten finantziazio programak ikusten dugu, ba, bueno, arlo biomedikoan edo arlo bioteknologikoan programa asko existitzen direla, non diru asko sartzen dan, beharko genukena baino gutxiago hori ere esan behar da, baina beste ikerketa arlo batzuetarako oso finantziazio programa gutxi daudela, ez? Eta hori da kasua adibidez gizarte zientzien kasua, ez? Oso ikerketa programa edo finantziazio programa gutxi dauden. Eta nik uste dut garrantzitsua dela finantziazioa ona izatea, baina finantziazioaren nolabait ekitatiboa, proportzioan beti, baina ekitatiboa, ez? Ikerketa arlo guztiak bere garrantzia dakatelako, ba, jendarteak daukan erronkei aurre egiteko nolabait. Pasa, mesedez, diapoa.
Vale, eta bueno, urrengo bi diapotan, ba bueno, itzegin nahiko nuke, lehen esan duan bezala, ba ikerketa sisteman lan egiten dugun pertsonen egoera profesionalari buruz nolabait esatearren, ez? Esan dugun bezala ikerketa sistema altzatzen duten pertsonak, ikertzaileek, ba bueno, karrera zientifiko bat aurrera eramaten dute, askotan entzun izango zenuten, ba bueno, esaten dela oso karrera gogorra, oso ezegonkorra dena, eta azkenean oso, eta ere oso prekarizatua dagoena, ez? Eta, bueno, lehen oinakik horren pintzelada batzuk eman ditu ere, ez? Baina, bueno, urrengo diapoan, orkestu nahi dizuet, nola ikusten dudan nik karrera zientifikoa akademikoa, ez? Enpresa pribatutik kanpo egiten den karrera zientifiko hori. Eta, lehendabizi, bueno, hemen ezberdintasunak egon daitezke eta bakoitza modu batean definitu dezakez, baina karrera zientifikoa bera definituko bagenu, ba, gradua edo masterra bukatzen dugunetik, ba, ikertzaile bezala posizio egonkor bat lortzen dugunera arte, nik hiru fase ezberdinduko nituzke, ez? Lehenengo fase bat, non doktoretza aurreko formakuntza egiten dugun, normalean 3-4 urtetakoa izaten dana, edo behintzat finantziazioa denbora horretarako izaten da. Hor, bueno, finantziazio iturriak badaude, bekak badaude, bai Euskal eta Nafar gobernuak emandako diru laguntzak, eta baita ere bi unibertsitate publikoek ematen dituzten diru laguntzak ere, ez. Egia da hor ere, prekarizazioa oso saltua dela, izan ere azkenengo urte terdian bertan dauden doktoretza egiten ari den ikasleak zenbait aldarrikapenetan ibili dira, ba bueno, ba ez zirelako 2019an sinatu ziren konbenioak betetzen soldatari dagokionean, ez? Orduan hor ere asko dago hobetzeko, baina esan daiteke nolabait kufritua egongo litzatekeela parte hori, ez? Behin tesia edo doktore titula lortzen degula, pasako ginateke doktoretza ondoko formakuntzara. Eta hor, egia da, finantziazio publikoa, bai Nafarroan baita EAen ere, ba asko murrizten dela, ez? Eta askotan, doktoretza ondoko formakuntza kanpoko herrialde batera batean egiten da, atzerrian egiten da, eta lortu behar dugu finantziazioa izan ez atzerriko instituzio horietan, ez? Hemen ematen diren laguntzak oso murritzak dira. Eusko Jaurlaritza berak dauka programa bat doktoretza ondoko formakuntzarako eta banatzen ditu bi periodotan, hori ere arazo bat dela orain azalduko dizuedan bezala, 3 urte finantziatzen ditu, 2 urte atzerrian pasatzeko eta azkenen urtea hartzen duzu konpromesua EAEko instituzio batera bueltatzeko, ez? Eta bueno, horrek behartzen zaitu doktoretzandoko formakuntza kanpoan egiten aldi baldin bazara, ba beka honekin jarraitzeko edo kontratu honekin jarraitzeko, ba EAEra bueltatzeko. Eta bueltatzen zea, baina urte bete hori pasata gero, ba ez daukazu inolako ziurtasunik bestelako posiziorik lortuko duzunik, ez? Eta nik esango nuke, karriera zientifiko akademikoan hor hasten direla benetako arazoak, ez? Zergatik, ze esan dezagun gobernuek inbertitu dute dirua zure formakuntzarako, bai doktorea izateko eta baita gero doktoretza lortuta gero, ba formatzen jarraitzeko atzerrian, baina ez dut inolako errestasunik jartzen, zuk lortutako jakintza guzti hori gero zure herrian bertan plazaratzeko, zure herrian plazaratzeko, zure herrian inbertitzeko, ez? Eta nik esango nuke hor dagola gako nagusia, edo hor dagola arazo nagusia. Izan ere, azkenengo fase hori, bueno, nik egonkortze fasea deitzen diot, baina ikusten dezuten bezala, bueno, jarri diot galdera ikur bat, egonkortasuna normalea da zerbait ez dena iristen, urte asko eta asko pasata gero, eta askotan ez da iristen ere egonkortasuna, ez? EAEn existitzen da programa bat, ikerbazke programa, 5 urtetako kontratua gero egonkortzeko posibilitatearekin, bueno, evaluazio batzu pasatzen baldin badituzu, baita ere posibilitatea daukazu ikerkuntza egiteko noski Euskal Herriko Unibertsitatean eta Nafarroako Unibertsitate Publikoan, nolabait uztartuz ikerkuntza eta irakaskuntza.
Hor, bueno, gero eztabaidatu dezakegu, baina hor ere arazoak izaten dira, plaza asko ez daudelako, eta gainera joera dagolako ja bertan egon direnak kontratatzeko, ez? Orduan, kanpotik etortzen direnak askotan zailtasunak izaten dituzte. Eta gero, beti dago aukera, ba, proiektu bateri lotutako soldata izateko, baina hor ere egonkortasun eza eta perkeraietatea erabatekoa izaten da, askotan kontratua partzialak izaten direlako, eta ez direlako ehunekoak izaten, ez? Orduan esan bezala, karrera zientifiko osoan zehar arazoak, harriak bidean, baino batez ere azkenengo egonkortze fase horretan egongo litzateke arazo larriena, ez? Kanpora doazen pertsonak bueltatzeko aukera gutxi dituztelako, bueltatzen direnean, bueno, egonkortasun eza, prekarietatea eta inoiz ez dakizula nun bukatuko ezun. Eta bueno, zenbait programetan ere hautaketa ez delako bat ere gardena, ez? Eta hortaz, bueno, ba gero zenbait adibide emango ditut norbaitek interesa edukiko edukiko balu, bai? Vale, eta bueno, ja azkenengo partearekin pasako gara, mesedez, diapoa pasa. Eta bueno, berdintasunaren kontuari erreparatu nahiko nioke, ez? Bueno, esan bestela, bueno, berdintasuna emakume gizon berdintasunaren erronka ez dago bakarrik ikerketa sisteman, beste dozein bizitzaren esparrutan ere baditugu. Zientzia beti izan da nolabait gizonekin lotu dan zerbait, ez? Gizonak izan dira zientzialariak eta emakume figura nolabait bueno, ba egonda bizibilizatua, ez? Eta gaur egun, naiz eta pausuak eman diren, ba, emakumearen presentzia bermatzeko, oraindik ere arazo handia daude, batez ere aurreko diapositiban aurkeztu dan karrera zientifiko horren azkenengo fasean. Pasa diapoa. Eta bueno, horren adibidea da, hain zuzen ere, ba, bueno, hemen daukagu adibide bat, ez? Hau ez da, ez dira Euskal Herriko datuak, hauek dira CSIC-ek egindako ikerketa baten datuak. Eta bueno, CSIC-ek 2019an egin zuena, izan zen, ba bueno, CSIC-en kontratatuta zauden ikertzaile guztiak aztertu, ikusteko emakumeak edo gizonezkoak ziren, eta bueno, egin zutena izan zen, ba fase ezberdinetan ze proportziotan zeuden batak eta bestiak, ez? Eta ikusten dugun bezala, fase predoktoralean, hau da, tesia egiten, ditugun emakume eta gizonezkoen proportzioa oso antzekoa da, 50-50 da, izan ere, puntu horretatik aurrera, atzetik, hau da, graduetan eta masterretan ere, adibidez Euskal Herriko Unibertsitatean, zientzietako graduetan dauden emakumeen portzentaia oso altua da, eta askotan gehiengoa izatera iristen dira. Baina ikusten dugun bezala, karrera zientifikoan aurrera egin ahala, adibidez, formakuntza postdoktoralean ja, arrakala agertzen hasten da, ez? Eta ja postdoktoralean ikusten dugu nola dauden emakume gutxiago gizonezkoak, baino, ez? Eta ja, azkenengo puntuetaraino iristen baldin bagara, ikusten dugu hor argita garbi arrakala ikaragarria dela, ez? Orduan, egonkortze fase horretan dauden ikertzaile nagusien gehiengoa, hau da, ikerketa talde bat zuzentzen dituztenen gehiengoak gizonezkoak izaten dira, ez? 60-70 inguru gizonezkoak, 20-30 inguru emakumezkoak. Eta hori unibertsitatera eramanda, Euskal Herriko unibertsitatera eta Nafarroako unibertsitatera eramanda, ikusten dugu hala dala, ez? Euskal Herriko unibertsitatean dauden ikerketa taldeen zuzendari gehienak, ikertzaile nagusi gehienak gizonezkoa dira. Izan ere, bakarrik ikerketa taldeen 137%-a dago emakume batez zuzendaritzapean, ez? Eta arlo akademikoa aztertzen baldin badugu ere, katedradunak direnen artean gehiengoa 165%-a gizonezkoak izaten dira eta bakarrik 125%-a dira unibertsitatean ditugun emakume katedradunak, ez? Orduan argi dago zientzian ikerketan emakumeak topatzen garela kristalezko sabai batekin oso lodia dana eta bueno, lan asko egin beharko egula kristalezko sabai hori apurtzeko, ez? Eta aurrengo diapoan erakutsiko dizuet horren adibide bat, ez? Ez dut aukerarik izan, ba, CSIC-ek egin duten ikerketa bera egiteko, baina bueno, bai hartu dudala denbora pixka bat
Euskal Herrian ditugun unibertsitate, ikerketa zentro eta ikerketarekin erlazioetatuta dauden agentzien zuzendarien izenak bilatzeko, ez? Eta, bueno, hor dituzute, baten bat agian ez dago, pasagin zaidalako, baina, bueno, 30 zentru eta unibertsitate ditugu hor, eta ikusten dugun bezala, bakarrik 5 zentruetan ditugu emakumeak, zuzendaria direnak edo lehendakaria direnak. Horrek esan nahi du, dauden zentru guztien 16% bakarrik ditugu emakumeak goi kargu hori betetzen, ez? Eta horrek esan nahi du hemen Euskal Herrian ere ikerketan kristalesko sabai hori fesiken bezala argita garbia dela eta gainera kristal oso lodi batez eraikitako sabaia dela, ez? Aztertzen baldin badugu ez soilik goi karguetan dauden emakumeen portzentaia, urrengo diapoan ikusiko dugu orokorrean Hego Euskal Herrian zientzietan IG arloan lan egiten duten emakumeen portzentaia txikia dela, ez? Tamen ditugu aurten emakumeetan eska zientzialarien eguna dela eta Eustatek argitaratutako irudi bat ikusten dugu Euskal Herrian ikerketa eta garapenean lan egiten duten emakumeak 12.000 baino gehiago direla, baina hori portzentaietara eramaten baldin baditugu bakarrik 138% da. Hau da, beste portzentai guztia asko saltuagoa dena gizonezkoena da, ez? Orduan ez bakarrik goi karguetan, baina oro har ikerketan lan egiten duten emakumeen portzentaia txikia da. Grafikoan berriz ez daukagueako datua, baizik eta Nafarroako ikertzaile kopuruaren proportzioa ditugu, ez? Baita ere 2019 urtekoak. Eta ikusten badugu, proportzioak EAen ditugunaren antzekoak izango lirateke, ez? 140 inguru emakumezkoak ikertzaileen artean, 160 inguru gizonezkoak, ez? Orduan ja ez dugu kristalesko sabaia hitz egingo Euskal Herrian, baizik eta baita ere aurreko fase horietan edo gutxienean IMG arloan lan egiten duten emakumeen presentzia askoz txikiagoa dela agerian dago, ez? Eta bueno, oneri nola bueltaman da hemendik eta 2030 urtera edo posible balitz lehenago daukagun erronka oso garrantzitsua, ez? Emakumearen karrera zientifikoa nola bermatu, nola lagundu goi kargutara iristen, ez? Nola bideratu berdintasunean postuetara iristeko eta bueno, zeintzuk eman behar ditugun pausuak. Urrengo diapoa mesedez bukatzeko. Vale, eta besterik gabe azkenengo diapo honetan egin dudan aurkezpenaren laburpen txotxiki bat bideratu nahi nizuen, ez? Gure erronka zeintzu diren, ez? Ikerketan inbertsioa handitzea, ez bakarrik kopuruan, baizik eta ere baita ere, oinarrizko ikerketa bultzatuz eta zientzia arlo ezberdinen sustapena nolabait bultzatuz, ez? Karrera zientifikoa jarraitua bermatzeko baliabidea jarri, egonkortze programak diseinatu, mugarriekin, jakiteko zein fasetik zein fasera nola pasatzen dudan, ze behar dudan hori egiteko, eta formankuntzan inbertitutako diru guzti hori jakintzan berreskuratu ahal izateko gure herrian, ez? Eta azkenengo diapoan aipatu dudan bezala, zientzean, ikerketan, kristalesko sabaia apurtu, emakumeei bizibilitatea eman, eta baliabidea jarri, emakumeen karrera zientifikoaren jarraitasuna nolabait bermatzeko. Eta, honekin bukatzen dut, eta mila esker zuen atentzioagatik. Eskerrik asko zuri, Izortze. Jarraian, etxean zaudeten, pantailaren beste aldean zaudeten hitza eman aurretik, hiru hizlarien ideiagakoak labur azaltzen aleginduko naiz. Lehenik eta behin, Ikoitzarresek aipatu digu, hezkuntza eredua momentu honetan, unibertsitatez kanpoko hezkuntza eredua agortuta dugula eta ez dela gai gizartean ditugun erronkei erantzuteko berosotasunean eta ondorioz aldaketa baten aurrean topatzen dugula gure beharra, gure burua alabeharrez, eraberritu behar dugun hezkuntza sistema baten estrategia berri baten beharraz. Eta EH Bilduk proposatzen duen estrategia hori Euskal Hezkuntza Sistema Publiko burujabe bat litzateke, sistema euskaldun publiko eta burujabe bat
ikoitzek ala aipatu duen moduan. Jarraian aipatu dizkigu alde batetik Nafarroak izango lituzkeen erronkak, euskararen irakaskuntza herrialde osora zabalduz, eskola blindatu nahian, edota lege berri bati begirako baldintzak sortzen hasiz, eta baita ere Araban, Bizkaian edo Gipuzkoan izango genituzkeenak, eta hor gonbitea luzatu du nolabait eztabaida bati heltzera, EH Bilduk bere oinarriekin eman beharreko gogoeta estrategiko bati. Hain zuzen, 6 puntu osatuko lukete eztabaida hori, eta hoien artean egongo lidatezke sareen antolaketaren korapiloa gainditzeko eztabaida, edo eta aniztasuna edo inklusioa nola bermatu korapilo hori ere askatzekoa. Jarraian, Iñakik unibertsitatearen eremuaz hainbat ideia ekarri dizkigu gogora, eta bueno, bere hitzak ona ekarriz berriro ere, aipatu du unibertsitatea jakintzaren euskal komunitate kultua litzakeela, hemengo eta hango diasporari ere mentzio eginaz komunitateak osatzen duela unibertsitatea, eta jakintza injustu ere badela lehen gaia, behar beharrezko dugun lehen gaia, guk sortua ala dagokion tokitik kanpotik ere ekarria. Eta horretarako ezinbesteko dugula unibertsitate publikoa berrasmatzea 2030garren urterako, hain justu ere jakintza hori eta giza kapital hori erdigunean jartzeko, aztu gabe beti ere mundu globalizatuaren erronkei eta arazoei aurre egiteko esparrua badela unibertsitatea. Aipamena egin dio baita ere unibertsitate virtualari, pandemia garaiontan hainbeste hitz egin izan den unibertsitate virtual horri, eta horren beharrezkotasunari, naiz eta azpimarra jartzen zuen aurrez aurrekoa ezin duela ordezkatu unibertsitate virtualak. Eta jarraian aipatu ditu unibertsitatearen autonomiaren beharrezkotasuna, edo eta bestelako gakoak ere, ez da, alde batetik. Alde batetik nazioartean euskal gizartearen ispilu izango litzakela unibertsitatea, eta ondorioz Euskal Herri independente batean beharrezko genukeela unibertsitate indartsu bat izatea. Bestalde, aipatu ditu baita ere legediaren mugak Espainiarekiko, estatuarekiko menpekotasuna gainditu beharra, eta zientifikoki kultuagoa den herri bat askeago ere badela, ez? Beraz, erronka anitz asko etorkizunari begira. Eta aipatu ditu ondoren izortzak ere mahai gainean jarri dizkigun ikerketa arloari dagozkion hainbat esparru ezberdin. Kasu honetan izortzek 4 punturi egin die erreferentzia, edo 4 ideiagako ekarri dizkigu presentera. Alde batetik finantziazioa, finantziazioaren beheraka da azken urte honetan ikerketarloari dagokionean, Europarekin alderatuta aipatu du txikiagoa dela askoz ere Nafarroan eta EAen daukaguna, eta helburua litzakela barne produktu gordinaren 3%-ra gutxienez iristea inbertsio hori. Bigarrenik aipatu du oinarrizko ikerketan ere inbertitzeko beharra, zientzia aplikatua garrantzitsua bada, aplikazio hori nolabait oinarrizko ikerketatik ere badatorrela sarri, ez? Beraz, beharrezkoa litzakela hortan ere inbertitzea. Egun, EAEko datua aipatu du, 24% txikiagoa baita inbertsioa oinarrizko ikerketan, zientzia aplikatuan baino. Hirugarren esparru gisa, karrera zientifikoaren jarraikortasunaz mintzatu zaigu, egonkortze programak diseinatu beharraz, eta bertan ere dirua inbertitu beharraz, eta azkenik sistema patriarkalak ezartzen digun, emakumeoi ezartzen digun kristalezko sabaiaz ere mintzatu zaigu izortze, baliabideen beharrezkotasunak emakumeek ere zientzia esparruan aurrera pausuak eman ditzagun. Hauek ideia gakoak, eta jarraian hitza emango diet hiru hizlariei zuen galderak aipatuz. Lehen galdera, Mirenek Gasteiztik alaxe dio. Aipatu duzue hezkuntza sistemarako sarbidea guztien eskura egon behar duela. Baina egoera sozioekonomikoak kolpatzen gaituen neurrian eta matrikulazio zein tasek gora egiten duten bitartean,
zein neurri zehatz proposatzen duzu esandakoa errealitate egin dadin. Iruditzen bazaizue, ikoitz zuri emango dizut lehenengo hitza, ondoren Iñakiri eta Izortzeri jarraian. Bai, bueno, eskerrik asko Miren galderagatik. Bueno, guk hezkuntza ez unibertsitarioan planteatzen duguna da ikasleen sarbidea doakoa, erabat doakoa, unibertsala eta aukera berdintasuna oinarri izan behar duela. Eta horretarako hainbat dira proposatzen ditugun neurri zehatzak, baina nik uste dut hoien artean esanguratsuena dela ikasleen matrikula edo onarpena herrietatik kudeatu beharko litzatekeela eta horretarako matrikulazio bulego bakarrak proposatzen ditugu. Hori litzateke hezkuntza unibertsitarioerako planteatzen duguna. Doakoa, unibertsala eta aukera berdintasuna oinarri izango lukena. Iñaki, zure kasuan? Nik uste dut, unibertsitatean behar beharrezkoa dela beka sistema on bat eukitzea. Beka sistema hori erabili behar da modu egokian, kontuan hartuta pertsona bakoitzaren egoera zein dan, baina lehen esan dudan bezala, arazo ekonomikoak dituzten pertsonak sartu behar dira unibertsitatean arazo barik, eta horretarako beka sistema horrek erantzun egokia eman behar du. Kontuan hartu behar dugu batzutan Espainiak gure beka sisteman kontra ere egin dauela eraso, hori ikusi dugu hezkuntza ez unibertsitarioan, hezkuntza unibertsitarioan ere arazoak egon leik ez, baina nik uste dut hori hasteko tasa oso merkea dela unibertsitatean ordaintzen dana, eta arazoa badago ordaintzeko, beka sistema egon behar da hor arazoa daukanari laguntza moteko. Nire esaldi bakar bat, arazo ekonomikoak dituzten pertsonak sartu behar dira unibertsitatean arazoarik. Izortze, zuri pasako dizutitza? Bakarrik gaituko nuke ez, ikerketara bideratu nahi duten pertsonak unibertsitatean ikasketak egiteaz gain masterra egin behar dutela normalean, ez? Eta masterrak ere garestiak izaten dira, urtebetekoak baino 2000 euro inguru balio dutela, eta kasu honetan ere diru arazoak dituzten pertsonentzako logikoki bekak bideratu behar dira posibilitate hori bermatzeko, ez? Ondo da. Urrengo galdera Ikoitz zuretzat. Google erramienten erabilera ikastetxeetan, finantza entitateek markatutako ikasgaiak gure ikastetxeetan, inolako ikuspegi kritiko eraikitzailea sustatzen ez duten ikaten erabilerak, ikasle burujabe ahaldunduak baino, ez alditu merkatuaren beharrei erantzuteko pertsonak eraikitzen. Bai, bueno, galdera baino nik uste dut baieztapen bat dela, ez? Gaur egun ikastetxeetan, esan dugu gure hezkuntza sistema erabat pribatizatua dagoela eta pribatizazioaren aldeko joera hori dagoela, eta ikusten ari da nola digitalizaziorantzko urratsak ere pribatizazio eremutik egiten ari diren, Googleekin, Microsoftekin, Chromeekin edo dana dalakoekin. Eta bai, aipatzen dugunean, aurreko panelean ere, nirekide Lore Martinezek ere aipatu dugunen inguruan, zerbait, eta guk egiten duguna postua da, digitalizazioa bai, baina digitalizazioa software libre eta askearekin, eta batez ere propioa. Euskal Herriak bere tresna digitalak ere behar dituelako digitalizazio guzti hori egiteko eta privatizazio hori ekiditeko. Eta horra aipatu dut nire hitzartzean ere guk hezkuntza burujabearen alde egiten dugula, bi zentzutan, bat, eskumen esklusiboak nahi ditugulako guk geuk gure hezkuntza sistema erabakitzeko eta garatzeko, baina burujabe ere merkatuen logiketatik at eraikin nahi dugulako sistema hori. Eta nik uste dut digitalizazioa ere badela gure burujabetza teknologiko horretan urratsak emateko eta merkatuetatik at ere eraiki ahal izateko bestelako eredu bat. Horregatik inot galdera baino baieztapen bat egin duzula eta bat nator berarekin. Oraingoz behintzat sintonian, etxean eta platoan. Urrengo galdera Enekok irurei kasu honetan. Euskal Herri burujabea eraikitzeko, justua, abanguardiakoa, demokratikoa, hezkuntza sistema fundamentala da.
zein zutaberen baitan eraiki beharko dugu hezkuntza sistema propio eraldatzaile bat, eta horretarako erakunde publikoek zein neurri zehatz hartu beharko lituzkete edo alboratu beharko lituzkete. Kasu honetan ere, Ikoitz, zurekin hasiko gara. Bueno, nik uste dut, amesten dugun hezkuntza sistema horrek hiru oinarrizko zutaberen baitan pibotatu behar duela. Hezkuntza sistema horrek izan behar du publikoa, eta gainera, Europako inbertsioaren mediara hurbildu behar da, eta beraz, barne produktu ordinaren 1,6 inbertitu beharko litzateke hezkuntza sistema horretan, publikoa beraz, bestetik dezentralizatua izan behar du, eta hor Europako hainbat adibide ditugu, non sistema dezentralizatuek emaitza askozaz ere hobeak usten dizkiguten, eta horregatik guk ere hezkuntza dezentralizatu baten alde egingo genuke, eta bestetik ikastetxeen autonomia muturreraino garatuko duen hezkuntza sistema bat beharko genukela iruditzen zait, horregatik hiru zutabe horiek izango lirateke nire ustez oinarrizkoak, publikoa, dezentralizatua eta ikastetxeen autonomia oinarri izango lukeen sistema. Eta erakundeek zer nolako neurriak hartu beharko lituzketen horren bidean, hori da EH Bilduk gogoetatu eta proposatuko duena, baina bai iruditzen zaigu modu parte hartzailean erabaki beharko liratekeela eta beti ere dugun hezkuntza komunitatearen babesa eta akordioak lortuz egin beharko litzatekeela. Mm-hmm. Iñaki, zure iritzia galdera honen inguruan? Niretzako, Bikoitzak esan duen bezala, unibertsitate publikoa izan behar da, aukera berdintasuna bermatzen duena. Gero, nik ustot, beste zutabe batzu ere badauzela, ez? Irakaskuntza eredu propio auki behar dugu, gure ikerketa sistema argi eta garbi nik lehen esan dut, baina ikerketa sistema pivotatu behar da unibertsitate publikoaren inguruan, hori da beste bat, gero transferentzia sistema bat ere egokia egin behar dugu, erabilpen etikoa albidetzen duena, ikerketaren emaitzen erabilpen etikoa, divulgazioa da bere beste zutabe bat oso importantea dena, eta lehen komentatu duguna, nahi duenak, ikasi nahi duenak unibertsitate publikoan, bete uki behar du aukera. Beste gauza bat, niretzat oso importantea dena da, karrera akademikoaren kudeaketa. Gaur egun karrera akademikoa ezin dugu kudeatu. Karrera akademikoa guztiz markatuta dago Espainiak egindako legeetan, eta gainera hortik kanpora bazoaz berehala daukagu arazo bat. Askotan esaten da, bueno, prekarizazioa dagoela soldatatan edo ikerlarien soldatatan, ez? Bueno, hori dana zehaztuta dago, eta guk ezin dugu aldatu. Irakasle baten soldata zehaztuta dago. Ikerlari baten edo predoktoral baten soldata zehaztuta dago. Beraz, niretzako oso importantea da karrera akademiko hori definitzea, baina daukagun mendekotasuna gaindituz. Gure sistema sortu behar dugu. Eskerrik asko, Iñaki. Izortze? Bueno, Ikoitz eta Iñakik esandakoari gutxi daukat nik gehitzeko, ez? Baina nik bai bi deia, ez? Pixkat Iñakik esaten duenaren arira, ez dugu bakarrik unibertsitate publikoa behar, baizik eta unibertsitate buru jabea behar dugula, ez? Gu geuk nolabait gestionatzeko karrera akademikoa eta bertan sortu daitezkeen arazoi aurre egiteko herrian bertan hartzen ditugun erabakiekin edo neurriekin, ez? Eta gero Ikoitzek aipatu du, ez, ze garrantzitsua den hezkuntza komunitatearen iritzia jasotzea, ez? Eta askotan nik uste dut, hori ere garrantzitsua dela, askotan ez dela kontutan izaten, ez? Administrazioek hartzen dituztela erabakiak hezkuntza komunitatearekin kontrastatu gabe, bai lehen hezkuntza, bigarren hezkuntzan eta unibertsitatean ere, ez? Eta hor, eztabaida esparru bat nolabait eraiki behar dela, azkenean hartzen diren erabakiak, nolabaiteko adostasunarekin hartzeko. Mila esker. Ikoitz, oraingoan galdera hau ere zuretzat, Maitek Durangotik. Biharko hezkuntza publiko eta burujabea.
eta gaur egun Euskal Eskola Publikoa? Bai, bueno, eskerrik asko Maite galderagatik. Bai, bueno, nik zalantzarik ez dauka, atare gehiago, esango nuke inungo zalantza barik guri dagokigunean, EH Bilduri dagokigunean adibidez, maila politiko instituzionalean, ausartuko nintzateke esatera EH Bildu dela, gaur egun ere, sortu zenetik, baina gaur egun ere, Euskal Eskola Publikoaren alde gehien egin duen alderdia, bai udaletan, udalerrietan, baita hezkuntza komunitatearekin batera, eta baita parlamentuetan ere, beraz, nik uste dut horretan inungo zalantzarik ez dagola. Kontutan hartu behar dugu, hasieran bota dudan diagnostiko hortan, gure ustez, sistema bera da eraberritu behar duguna, eta hor, Euskal Eskola Publiko berriak izan behar du zentralidadea, eta hezkuntza sistema horrek Euskal Eskola Publiko berri horren inguruan pivotatu beharko luke, eta niri iruditzen zait, bigako daudela Euskal Eskola Publikoa eraberritzeko, duintzeko, eta benetan erakargarriena izan dadin, eta referente bilakatu dezagun gure herrian eta munduan. Ez da? Eta da, herri hezitzaileen filosofiatik eraiki behar dugula ere Euskal Eskola Publiko hori, Euskal Eskola Publiko berri hori, eta bestetik burujabetzatik. Ezin dugulako jarraitu menpeko legeen eta menpeko marko normatiboen kudeak eta hontan, benetan nahi dugun Euskal Eskola Publiko hori garatzeko, baina bai, etorkizunean Euskal Eskola Publikoa, noski, eta gaur egun demostratzen eta egiten ari garen bestela, baita ere. Galderei etenaldi bat emango diet, Jesusen ekarpen bat aipatzeko, hemen ahoz gora. Jesusek dio, desarrollar pautas para la elaboración de materiales y libros de texto que muestren de forma integral las relaciones que existen entre economía, sociedad, biodiversidad, ecología, etc. Bueno, jasota ekarpena Jesus, mila esker. Jarraian, Iñaki, zuretzat galdera. Nola doitu dezakegu unibertsitate publikoa behar adinako inbertsio publiko hori gabe? Esango duzu mesez, errepikatu mesez galdera. Nola doitu dezakegu unibertsitate publikoa behar adinako inbertsio publiko hori gabe? Momentu honetan, ulertzen dut. Bai. Bueno, ba, aldana egiten. Hori sufridu dugu askotan. Justo ibili gara hori hilearen amaiera heltzeko. Baina, bueno, hor esan behar da azken urteetan sufritu dugun murrizketa diala eta ikusi duguna da gure pertsonalaren erantzuna oso ona izan dela. Sufritu dugun murrizketa arlo guztietan eta Euskal Herriko gure kasuan, Unibertsitate Publikoaren erantzuna irakasleen aldetik eta pertsonalaren aldetik oso ona izan da. Hor konpromiso bat dau. Eta konpromiso hori nik uste baloratu behar dela behar dan bezala. Galdera bada, ez daukagu diru publiko nahiko eta uste dozu beharrezkoa dela kanpoko finantzaketa, nik beti izan naz kanpoko finantzaketaren aldekoa. Eta beti defendidu dut, kanpoko finantzaketak ez duela ekartzen unibertsitatearen merkantilizaziorik arrazoi baten gaitik. Unibertsitatean balago gauza bat denok defenditzen duguna eta da katedraren askatasuna. Kanpoko dirua ekartzea unibertsitatera ez du esan nahi gure ikerketaren emaitza eta gure ikerketa egiteko modua eta gure ikerketa egiteko askatasuna murriztuta gelditzen dela eta baten esku gelditzen dela. Nik uste dut hori importantea izan daitekela kanpo finantzak eta lortzea eta baita ere uste dut toaintzen kultura hori zabaldu behar dela Euskal Herrian. Dinot, unibertsitate publikoaren aldeko toaintza. Guk Euskal Herrian askotan partartzen dugu mugimendu sozialetan, eta dirua ipintzen dugu, baina jendeak ikusten du unibertsitate publikoa apur bet, ez dakit, gauza arraro bat izango balitz bezala, ez? Batxutan gainera,
Nik entzun dut, unibertsitate publikoa guretzaia dala, entzun dut hori ere. Eh? Orduan, ezin dut ulertu, ze, unibertsitate publikoari esker, gaur dano gara apurbet komilan artean hobeagoak. Jakintza gehiago daukagu, pertsona ondo formatua daukaguz, erantzuna ematen dugu gizartean, gaur pandemia dela eta Osakidetzan dauzen langile gehienak gure geletatik pasatu dira. Eta beraz, niretzat oso egokia izango litzateke baita ere dohaintzen kultura zabaltzea. Baina hori baino lehen nik uste dut erakundeek bermatu behar dutela finantzak eta marku bat egonkorra eta jasangarria dana eta hori epe ertainera definituta, ez? Mila esker Iñaki. Galdera dexente dauzkagu eta eskatuko dizuet erantzunetan, bueno, alik eta zehatzenak izatea. Izortze kasu honetan galdera zuretzat Mirenek luzatzen digu. COVID-19ak agerian utzi du krisi soziosanitarioak gurean baditugula. Ez aldu lentasunezkoa izan behar ikerketa lentasunezko eremu izatea herri bezala iraunai badugu? Euskal Herritik ordea dozenaka dira beste lurraldeetara emigratu beharrean izan diren ikerlariak. Herri honen ezagutza kolektiboa ustutzen ari alda erakunde publikoen lagakeriaren aurrean? Bai, hori da pixka bat nik nire aurkezpenean azaldu nahi izan dudana, ez? Bueno, hemen esfortzu bat egiten da, ez? Ba, azken finean, formakuntza emateko, kanpora joaten gara eta asko kanpoan geratzen dira, ezin dute bueltatu. Edo bueltatzen dira eta gero ies egin behar dute berriro, ez? Fuga ez zerebro sori esaten dan bezala, ez? Eta nik uste dut horregatik erabat garrantzitsua dela, ez? Ikerkuntza sistema sendo bat izateko egonkortasunaren afera nolabait hartzea eta saiatzea, esamenduan bezala, egonkortasun programak sortzen, ez? Ikertzaile postuak sortzen, egonkorrak eta publikoak izango direnak. Mila eskerri zortze. Urrengo galdera ere zuretzat. Pandemiaren hasieran Euskal Herriko Unibertsitateko ikerlari talde baten proposamena mahai gainean egontzen. Baina ez dakit, zein puntura arte unibertsitatearen eta gobernuaren arteko elkarlana bideratu ote zen. Nola egin behar da ikerkuntza, hezkuntza eta herri eraikuntza norabide berean jartzeko? Galdera oso oso interesgarria eta egia esan da formula magikoa zein den ez dakit, ez? Baina bai, egia da, bueno, COVID-19aren pandemia hasi zenean, ba, Euskal Herriko Unibertsitatean zenbait pertsone jo genula ba, gure baliabideekin laguntzeko eta bueno, gobernutik ez zela behar bezala hartu eta elkar lan hori etzela sustatu, ez? Ba, hezkuntza sistemarekin esaten genuena bezala, ez? Esparruak, elkarrizketerako esparruak, koordinaziorako esparruak sortu behar dira, ez? Azken finean hezkuntza, ikerkuntza eta gobernuak bide edo norabide berdinean lan egiteko, ez? Izan ere pandemia honetan ere ikusten ari da zientzia edo zientzialariak erritmo batean dijoaztela eta agintariak beste erritmo batean, ez? Eta nik uste dut bi erritmo horiek nolabait doitu behar diela. Elkarrizketaren bitartez, koordinazioaren bitartez eta elkarlanaren bitartez. Funtsezkoa da, bestela ez dugu aurrera egingo. Mila esker. Ikoitz galdera zuretzat oraingo honetan, Olatze kala dio. Hezkuntza sistema publiko burujabe baten helburuarekin ados egonda, hori eraikitzeko trantsizio bidea egin beharko da. Egun daukagun egoeratik helburua erdiesteko trantsizioa. Eta hor, denon ekarpena ez alda izango ezinbesteko, bai ikastolen mugimenduarena eta baita eskola publikoarena ere. Ez aldu bakoitzak beretik asko emateko eta beraz ez alitzateke elkarlanean jardun beharko? Bai, bueno, eskerrik asko Latz zure galderagatik, bai, guk konfrontaziotik baino elkarlanetik planteatzen dugu trantsiziorako planteatzen dugun proposamen hori, hori da hain zuzen ere gogoetatzeko plazaratuko duguna,
eta iruditzen zaigu, baietz, hezkuntza sistema gaurtik eraiki nahi badugu, gaur daukagun abagunetik eraiki nahi badugu, oso kontziente izan behar gara daukagun errealitatea. Eta errealitatea da, oso konplexua den hezkuntza sistema badugula, kasu honetan, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, eta beraz, bertan dauden agente guztien implikazio eta elkarlana beharrezkoa izango dela planteamendu eraikitzaile egingarri bat aurrera ateratzeko. Eta are gehiago, hor sakontzen baldin badugu, egia da, guretzako importanteak direla azken urte guzti hauetan herri mugimendutik sortu diren ikastolen mugimenduko kemen hori eta baita eraldaketa planteatzen duten eskola publikoetatik egiten den lan guzti hori beraz. Nolabait esatearren gure bidelagun naturalak bai izango lirateke bide honetan hezkuntza sistema publiko burujabe hori heltzeko edo horri heltzeko nolabait ikastolen mugimendua noski, baina baita euskal eskola publiko hortan dauden bestelako komunitateak ere bai noski eta beti ere elkarlanetik eta aldela adostasunetik. Mila eskerrikoit. Izortze zuretzat hurrengo galdera. ¿Hay realmente una estrategia de país en materia de investigación? ¿Bajo qué bases deberíamos de desarrollarla? Eskatuko dizuet berriro ere aliketa zehatzen izateko erantzunekin, ba aliketa jende gehienen ahotsak sartu ditzagun. Bueno, nik ez dut uste momentu honetan estrategia sendorik existitzen denik, ez? Eta izan ere lehen aipatu ditudan utxune guztiak hor daude eta utxune guzti horiek betetzeko estrategiarik ez dagoela esango nuke, ez? Eta izan ere, hemen Euskal Herrian egiten dugun ikerkuntzaren parte handi bat, gaur egun ere Euskal Herritik kanpo datozen finantziazio iturritik finantziatuta dago, ez? Bai ministeritzatik, baita ministeritza, Espainiako ministeritzatik, baita Europar Batasunatik eta, ez? Beharrezkoa direla Europako Batasunetik datozen finantziazio horiek, ez? Baina noiz eukiko dugu ikerketarako finantziazio propioa. Ze gaur egun bideratzen den diruarekin, ez da iristen benetan finantziazio kalitatezko zientzia bat egiteko, ez? Orduan, nik uste dut bai, momentu honetan ez dela existitzen eta bueno, aurrera pausoak emanko beharko diela benetan ikerketa euskal, ikerketa sistema propio indartzu bat eraikitzeko. Ados, hurrengo galdera guztientzat. Goizean esan digute eta orain izortzek ere aipatu du, generoaren araberako ikaskuntza eremuak bere horretan mantentzen ari direla. Zein neurri hartu behar ditugu euskal hezkuntza sistematik sexuen araberako lanbanak eta hori apurtu dadin hezkuntza sistema berdintzale batetik abiatuta, ikoitz? Bai, bueno, nik uste dut, hezkuntza ez unibertsitarioari dagokionean, etorri ginen eskola segregatuetatik, pasatu ginen hezkidetza bultzatzen zuten eskoletara, eta nik uste dut, sakondu behar dugula benetan eskola, hezkuntza sistema hezkidetzaile baten, eta are gehiago, urrats bat aurrera eman beharko genukela, eta pedagogia feministetan oinarritutako sistema bati ekin beharko geniokela, eta horretarako ikastetxe egiten diren interbentzioak behar-beharrezkoak dira, eta noski horiek lagunduak etorri behar dute bitarteko, ez? Baina nik uste dut genero arrakala hezkuntza sistematik ere gainditzeko txikitatik hasi beharko ginatekeela, lehenengo zikloetatik, eta esan dudan bezala, bada garaia ere hezkidetzatik pedagogia feministetara urrats hori emateko. Iñaki, zure iritzia galdera honen inguruan? Direla, garatzen ari garala, eta helburu zehatzak ipini. Honetaz berba egiteko denbora asko behar dugu, baina adibide bat emoteagatik. Lehen izortzek planteatu du zelako eta ezberdintasuna dagoen ikerketa taldeetan eta proiektuak dizuzentzen gehienak direla gizonak. Bueno, ba, adibide bat, ba, unibertsitate publikoan egin behar dugu proposamen bat, non emakume bat bada ikerketa proiektu baten ikerlari nagusia, ba, puntu gehiago emon, finantziazioa lortzeko. Hori egin dugu eta ikusten da emaitza. Oda nik uste dut diskriminazioko neurri positiboak beharrezkoak direla. Hainbat neurri hartu dira eta jarraitu behar dugu
neurri horiek hartzen unibertsitate publikoan. Mila esker. Eta izortze, zuk zure hitzartzean hitz egin duzu dexente gai honen inguruan, baina ez dakit zerbait gehiago azpimarratu nahiko zenukeen? Bai, nik uste dut unibertsitatean bertan, edozein gradutan, nik uste dut zeharkako kompetentzia bat izan beharko lukela genero perspektiba txertatzea gure irakasgaietan, ez? Ba, nik biokimikan adibidez irakasgaia ipaten baldin badut, pasaiatzea genero perspektiba batetik ematen, ez? Eta ikerketan dauden emakumeen irudia edo figura bizibilizatzeko nolabait, ez? Erreferenteak sortu behar ditugu ikerketan ikuste dut, eta hori hezkuntzan bitartez egiten da, bai txiki-txikiak direnetik, baita unibertsitatean edozein gradutan daudela, ba, figura horiek helarazten klaseetara, edozein dena irakasgaia. Ba, urrengo galdera izortze zuretzat berriro ere. Etorkizunerako industriak ez al luke trantsitatu behar oinarrizko ikerketan. Kontuan izan da, adituek diotela pandemian errekurrenteak bilakatuko direla, eta gehiago bizitzen garen ez, patologia berrien aurkako ikerkuntzari eutsi beharko zaiola. Bai, erabat ados. Zen ikuste dut orain arte gertatu dana, eta bueno, igual Iñakik zerbait egeitu dezake horren inguruan, izan da, oinarrizko ikerketa unibertsitatean egin dela, ez? Oinarrizko ikerketa unibertsitatean eginda eta gero ikerketa aplikatua nolabait industria horretan egindala, ez? Eta bien arte kustarketa gertatu dela azkenean, ba, beharrezkoa dan produktu hori sortzeko, ez? Ez dakit beharrezkoa den industrian bertan oinarrizko ikerketa txertatzea. Esan nahi dut, baldin eta gero industriaren eta unibertsitatearen arteko kolaborazioa sustatzen baldin bada, ez? Baina garrantzia ematen benetan oinarrizko ikerketari. Esan nahi dut, ez dut aipatu nera aurkeztenean, ez? Baina inbertsioa analizatzen dugunean ere, inbertsio horren portzentai altu bat enpresetara eramaten da, eta askoz gutxiago ematen da goi mailako ikasketak egiten direneko unibertsitateetara, ez? Eta benetan oinarrizko ikerketa sustatu nahi baldin badugu, eta ikerketa hori unibertsitatean egiten bada, inbertsioa unibertsitatera bideratu egin behar da, ez? Hori izango litzateken ikaterako nukeen konklusioa. Eta azken galderari emango diot bide. Ibanek Ikoitz zuretzat galdera. Ikoitzek oso ondo labur bildu du Euskal Herria Bildutik eraiki nahi dugun hezkuntza eredu publikoa, baina non geratzen da planeta moduan dugun ezinbesteko erronka? Hots, aldaketa klimatikoa eta hezkuntza arloan garatzen ari garen eskola agenda 21 eta garapen jasangarrirako 2030 agenda eta 1000 urteko helburuak. Bai, bueno, eskerrik asko. Euskal Herria Bilduren hezkuntza eskaintzaren barruan ere, noski trantsizio ekologikorako hezkuntza eta hezkuntza jasangarria kontemplatuko da, puntuetako bat eztabaidarako edo hausnartzeko puntuetako bat ere bada. Eta nik uste dut non gelditzen da, ba, egungo administrazioen esku desde luego ez dela gelditzen ari. Eta hezkuntza jasangarri baten aldeko hezkuntza politikak egin badira, izan dira, ikastetxeetan aurrera eraman direlako, edo Orereta bezalako udaletatik adibidez bultzatu direlako ikastetxeekin elkarlanean. Orduan, non gelditzen da, ba, egungo gobernanteen eskuetan ez da gelditzen, gelditzen da, batetik ikastetxeetan, gure udal askotan, eta baita EH Bilduk eraikiko duen edo proposatuko duen, egingo duen hezkuntza eskaintza horretan ere oinarrizko zutabe izango da duda barik. Azken galdera izango zela esan dut, baina beste bat sartu zaigu azken momentuan. Kasu honetan ere azkena zuretzat, Ikoitz Iñigok galdetzen du. Legemarko arrotzean eta bestelako interesak babesten dituela, nola suspertu gaur egun euskal kurrikulumaren garapena eta erabilera? Komplikatua da. Nik uste dut egungo legemarkoak horretan ere kurrikulumean ere inposatzen digu, estatuek inposatzen digute zer irakatsi behar dugun gure eskoletan, zeintzuk diren gure ikasleek 16 urte bukatzen dituztenean izan behar dituzten gaitasun, kompetentzia eta jakintza guztiak. Eta gainera Euskal Herrian ekoizten diren testuliburuen 25%, parkatu, Euskal Herrian gure ikastetxetan ditugun testuliburuen 25% bakarrik ekoitzi egiten da Euskal Herrian bertan, bakarrik 25% horrek dauka Euskal Herritik eta Euskal Herrirako ikuspegia txertatua. Beraz, gure ustez, kultur transmisioan aurrera egiteko eta benetan
asimilazio, estatuen asimilazio horrekin ez jarraitzeko, behar beharrezkoa da euskal kurrikulum propio bat izatea, euskal kurrikulum propio horren nolabaiteko dekantazioa egitea, eta horretarako administrazioek ere beharko lituzkete euskal kurrikulumaren garapenerako agentzia, institutoak edo horrelako erakundeak sortu. Egungo marko normatiboa, konkretuki LOLOEk, 150 esleitzen dio erkidego autonomoari eta Nafarroari beraien kurrikuluma garatzeko, eta nik uste dut 150 hori oso murritza bada ere, oso murritza bada ere, bururaino garatu behar dugula, eta hori euskal kurrikulumetik pasatu behar dela inungo zalantzari gabe. Mila eskerrikoitz, eta isten joan beharra daukagu, egia esan aipatzen didate galdera asko jaso ditugula, eta oraindik ere sartzen ari direla, jasoko ditugu guztiak, bai galderak, bai ekarpenak, zalantzari gabe oso garrantzitsua delako zu guztion ekarpenak jaso izana, eta bueno, ba, datozen hilabete eta urteetan ditugun erronka guzti horiei ba, erantzuteko izango ditugu aurrerantzean ere aukerak. Eskerrak ematea baita ere pantailaren beste aldean ba, guentzuten bi ordu hauetan egon zareten guztioi, eta bereziki eskertza berezia nola ez Ikoitzi, Iñakiri eta Izortzeri, ba, benetan mamitsuak eta interesgarriak izan direlako hiruren gogoetak. Esango dizuet, momentu honetan atxedenaldi bat izango dugula, eta jarraian azkeneko panela 5:45 hasiko dugula, jardunaldiei itxiera emateko, eta gogoratuko dizuet izenburua izango duela euskara, kultura eta komunikazio sistema, identitate komunitario sendo baten eraikuntzaz. Seguru, gure abezain mamitsu eta interesgarria izango dela. Beraz, eskerrik asko guztioi eta aurren arte. Thank you.